Bueno, hasiera emango dio gaurko mailinguru honi, ongi etorri denai, sare kantoratu duen mailinguru honta, dispertsioa eta emakumea, zagutzen dazugun egunerokoa izango da gaurko mailinguru honen titulua, eta bueno, sarrera modunero edo bi plano igual berezi nahiko nituzke, dispertsioa eta espetxea aipatzen ditugunen, bueno, bi plano batetikan espetxea bera, presoak dispertsio nola bizi duen espetxe barruan, baina bestetik ere ba senide eta lagunek ba dispertsio nola bizi duten espetxe kanpoan. Presoen kasuan esango genuke emakume presoak kopuruan gutxigo diala, gizonezko preso politikoa baino, kasunetan gaur gaituko galako euskal preso politikoen egoeraz, eta senideen kasuan berriz, ba esan dezakugu hain handi baten emakumezko kolektiboa dela, barruan dagoen presoaren zaintzaz eta arduraz ardura hartzen duna, badala paketea prestatu astero, bisitak antolatu, hein handi baten esan daiteke emakumezkoak hartzen dutela ardura nagusia, eta bueno, zentratuko da bi plano hoietan, gaur hemen dauden gonbidatukin, ba oso gertutik ezagutzen dutelako, bueno, baten kasuan espetxea barrutik eta beste biren kasuan espetxea kanpotik. Eta bata zein bestea emakume preso politikoen egoera eta senide emakumeen egoera, bueno, botako dugun galdera da, bai bata zein bestea kopuruz txikigoa edo handiagoa izan, nahikoa bisibilizatuta ote dauden gaur egun, ba, gure jendartean, Euskal Herriko jendartean. Nola eragiten dien dispertsioak emakumeei, bai presoei, baina bereziki baita senideei ere, eta jendarteko botere harremanak eta rolak bareagotu egiten aldian ba dispertsio egoeratan. Bueno, galdera horiei erantzuteko hiru begirada gaur hemen, argira ekarriko dutena ba sarritan ezkutatzen den errealitate bat, hiru emakume, hiru kazetari eta dispertsioa, bai. eta dispertsio esan bezala ba ezagutzen dutena, gertuago edo bueno, urrunxiago. Eta nigandik eskubitatik hasita Teresa Toda, bueno, 2007ko abenduaren lehenean atxilotu zuten eta espetxeratu zuten. Esango dugu Brasilean jaiotakoa dala, Porto Alegren, 1984-1990 arte egiteko korresponsala izandakoa Madrilen, gero Euskal Herrira etorri eta bertan politikako sekzio buru eta zuzendari orde izandakoa. 1988 sumarioan auzipetua, egin orain piezan, epaiketak urte eta erdi irantzun, urte eta erdi luze, eta Madrilera ia astero joan beharra, 6 urte inditu espetxean, eta Soto del Real, Topaz, Kordoba ezagutu ditu, eta 2013ko azaroaren 27an geratu zen aske, eta ordutik ba, dispertsioarekin bukatzeko lanean buru belarri, beste saren dabil orain. Eta bueno, ba gaur bere aportazioa egingo du Teresak, Oihan Etxebarrieta, kazetaria eta feminista, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, bikotea Ibai, 19 hilabetez preso egondakoa, preso politikoa, 2009ko azaroan atxilotu zuten, inkomunikazioa eta torturatua baita ere, inkomunikazioak irantzun egun horietan, eta iazko ekainan absolbitu zuten, beste 29 gazte independentistekin batera, Madril eta Navalkarneroko espetxetan egondakoa, Ibai, bikotea. Eta, bueno, pixkatortik tiraka eta espetxearekin izandako loturatik tiraka, tesina bat ere inberri du, harreman afektibo sexualak espetxean askatasun gune edo une, galdera duna. Eta bueno, gaur egun baita ere, bat tesinaren jiran bueltak aldanen, ikerlarekin konpartitzen gaia, eta bueno, bizibilizazioan eta eztabaidaren behar dagoela sinesten du eta hortan ba bere aletxoa jartzen eta gaur ba mailburu kontatu ere. Eta hirugarren gonbidatua Katalin Miner, Nereak talde feministako kide eta kazetaria baita esan bezala, eta dispertsioarekin duen harremana hola deskribitzen du berak, besteak beste, orain bi urtetik Parisera bidaiatzen dut maiz. Bueno, hortik bere ekarpena eta bueno, gaiari ere ba marko politiko feminista emango dio baita ere gaurkoan eta bueno, ba bakutza bere ekarpena eingo dio gaiari esmezela.
Eta azteko eta behin, sarreratxo bat eskatuko dizuet niruai, gaurko titulua gaitza tartuta, gaian sartzeko, dispertsua eta emakumea esan da, zer da torkizuen burura, benik eta behin galetuko dizueke. Zer esatzen esatzen. Bale, nio ziko nahi. Bueno, ni dispertsua ezien bi aldetikan ezagutu dut, zeren preso sartu baino lehen, ba, lagunak izan ditut, dispertsatua, eta, bueno, badaki fiska bat zer den, eta bereziki izan dut, lagun batzuk zeinen semeak edo alabak preso zeuden. Ordu ezagutu ditut, nahiko gertutik gainera, ama edade dunen kezkak eta lanak dispertsio hartze eragina izan duen haiengana, nola ibiltzen ziren, bako zori, askotan komentatzen dena, ez? Bizitak prestatzen, seme alabei begira eta lagunen hartzean, gauzaka, ezke ezin dira bisitarik gabe geratu, ordu nolako kezkak oso gertutik ezagutu ditut, eta bereziki gero urteak pasala, jendea nola ba, nekea sartzen zaion, ez? Nola adibidez emakume bat, pues, gaur egun, bere semea ja azke dagoena, baina berak ja, laro geita piko urte ditu, pues, bere hogeita iru urte, eix markatu, iruro gehi urteko bere bizitzaren amarkada, pues, juten zan bidaietara, Andaluzira, batzuk, hasieran trenez edo kotxez gero ja bioiez, olako gauzak nola juten dira pilatzen, pilatzen eta oso gora. Gero nire dukatu zait, barrundikan bizitzea, eta hor, badaude, ba, bizipen pertsonalak, baina baita ere zure ba, ondoan dauden kideenak, eta horretatik asko gogoratzen dut, nitzoto de realen oso demora gutxi egin gendun, sartu gintuzten eta bere ala dispertsatzen. Hogeita zazpi egun besterik ezken ditun egin soto de realen. Eta orduan bikoiztuta geunden ziegetan, ez? Eta gogoratzen daiz, nirekin zegoen kidea, ba, zebe txiki bat zukala, eta bizitara etortzen zitzaion lehenengo aldia edo bigarrena izango zen, klaro, era hiru aste bakarrik eta ez ziren iristen. Eta gu bilok hor barruan ziegan eta zu pues kezka hori baretzen saiatzen baina bai eta gogoratzen naiz teleberria telebista ikusten ari ginen eta istipu guztietan kotxearen matrikulakin begiratzen. Aber bere familiaren kotxea zan ala ez, olako tentsioa, olako angustia bizitzea oso gogorra da, eta maiz gertatzen da. Nik askotan izaten dut presoak bizitzen duguna da barrundikan, ba, bizita egunak pozgarriak dira, baina daukazu 40 minutu edo 3 orduko poztasuna eta gero 24 orduko kezka. Aber ondo egiten diren, zeren normalean bizitak egiten dira, baina orrungo egunak ez dakizuea ondo egitzi diren ala ez. Eta gaueko teleberria ere begira bereziarekin begiratzen duzu, aber istikoak nun gertatu diren eta hola. Baina emakume dagokiona, dagokiguna, ba, bai, zuzartzen zara espetxean eta emakumeak, eta hemen preso politikoen kasuan baita ere, arruntzen kasuan, bigarren mailakoa gara. Osea, nigo goratzen ez topa zera iritsi nintzenean, emakumeen moduloa, zan gizonestako modulo bat, ba, pues, hemen emakumeak sartu behar ditugu. Eta ez ziren modula egokitu. Hor, patioko komunetan urinarioak zeuden. Eta, klaro, horrek zer ekartzen duen, ba, batera guntak gutxigo izatea. Edo patio guztietan daude futbola jokatzeko, jolasteko zareak, eta daude, osea, gauza txikietan baina asko nabaritzen da, ez? Ni gogoratzen naiz eta hasiko ba asko aipatuko ditut olako ejemplo txikiak normalean kalean ikusten ez direnak. Baina adibidez tanpasak erosteko. Ba normalean ekonomatuan daude tanpas normalak besterik ez edo konpresak. Ba espetxeak ematen dizu lote eta lotean datoz pare bat pakete konpresana, gero gela, garbi korputzarako, gero lejia, gero hortzezko bila, kubiertoak, komuneko papera eta kondoriak. Horiek lotean ere badatuz. Eta gel intimoa para la
relaciones sexuales, bai. Baina bereziki hori eta konpresa, pues normalean jendeak ez du ez ditu erabiltzen edo erabiltzen dira topasen erabiltzen genitun bezala, ba leioa kondu izteko hotza ez pasatzeko, hori erantzen dezu eta horrela. Eta itxusia geratzen da, baina efektiboa bada. Eta edo beste batzuk ba komuneko komunak dira altzairzkoak, ordu jendeak ba pegatzen zuen komunean hain hotza ez izateko. Baina bueno, orduantzuk behar da duzu, tanpa zaundiak edo beste motako tanpasak demandaderoren bidez eskatu behar dira. Eta askotan ez dira ekartzen, ez dituzte ekartzen, porque ja badago, ez baina nik beste, bat, beste behar batzuk ditut. Eta olako beharrak emakumeenako nola normalean olako rekadua demandadero egiten du eta ez da demandadera. Orduan olako gauzak beti geratzen dira atzerakoak, ez? Orduan emakumeak bai, ba gaude azteko bigarren mailakoak eta gero gehiago arituko gara, pues hori, nola eraitzen digun emakumeen irudia, rola eta hori guztia nola bizitzen da barruan. Baina gero nik ez dut bizi lego hamarkadetan ematen zen ba, kolektibotasuna, ez? Zeren Soto de Realen, Alkalan, digo, Abilan ere emakume desente egon dira bizuta eta hori esperientzia ezberdinak daude. Ni beti egon naiz, kide batekin edo gehien jota hiru izan gara. Momentu batzuetan topa zen ere, hilabete desente eta jatik bakarrik. Beste harreman mota sortzen dituzu, aguntekin, noski. Ba, sakabanatuak daude, ba, espetxetan, askotan espetxe nahiko urrunduta, eta moduloak, claro, moduloak txikiak dira, eta orduan, pues, moduloetan, bai, eta bueno, nahikoa ez egin dut. Zerbuko da, dut, txikara, bai. Vale, nik, bueno, dispersioaz edortzen zaizkit bi ikuspegi, ez? Bata da, barrutik nola bizi den egoera hau, eta besteak kanpotik. Eta barrukoen ikuspegitik, edo preso dauden emakumeen ikuspegitik, esango nuke dispersioa bi eratan ematen dela espetxetan. Emakumeekiko, emakume preso politikoekiko, bat izango litzateke dispersio geografikoa, eh? Espainian zehar barreiatuak direla, eta hor sartu beharko genuke emakumezkoentzako espetxe gutxi dauden, eta beraz horrek ere suposatzen duela ba erraztasun handiagoa dispersatzeko garaian. Horrela, datu bat aipatzeko esaten zen honez, emakume espetxeak izaten direla ba, bigarren plano batean egoten dira, ez? Emakumezkoentzako moduloak, normalean gizonezko espetxe handietan daudelako ba, modulo txikiak emakumezkoenak. Hiru espetxe daude momentu honetan Espainiar Estatuan, Kataluniak enduta, zeren Kataluniak badauka bere bueno, espetxeak kudeatzeko arautegi propioa, beraz, preso politiko ez ari garenean orokorrean esango genuke Espainiarre, a ber, Katalunia gabeko Espainiar Estatuaren barruan egongo liratekeela. Katalanak pozik egongo dira, oso da. Eta hiru espetxe egongo liratezke non emakumeak bakarrik dauden, emakume espetxeak bakarrik diren. Bat ere ez dena sortu emakume espetxe izateko helburuarekin. Bata espetxe militar bat zen, bestea gazteentzako espetxe bat eta hirugarrena ez du gogoan, baina tira. Ez dela inoiz momentu baten ere sortu emakumezkoentzako sortzeko helburu horrekin. Baina bueno, dispersio geografikoaz gain gehituko nuke kartzela barruan ematen den dispersioa. Hau da, emakume preso politikoen kasuan gutxiago izanik errezago dispertsatu ditzakete espetxearen barruan moduloka edo espetxeka bera, ez? Baina horrek suposatzen du ba egon izan direla emakume preso politikoak urteak bakarrik egon direna. Eta bakarrik esaten dugunean, ba, lehen aipatzen zuen Teresak, ez? Bueno, ba, ni preso sozialekin ere egoteko aukera izan duen, baina badaude ba, preso politikoen kasuan FIES gradua edo jartzen zaienez lehenengo graduan egongo lirateke, hau da, bueno, baldintza oso gogorren baitan espetxeratuak dira, eta beraz, bakarri daude, bakarrik egongo dira islamenduko moduloetan bakarrik, eta eman dira kasuak
nik, bueno, beti berdin aipatzu, baina iruditzen zaio benetan, ez garela konturatu zer suposatu ez duen dispersio emakumezkoentzako Josepa Ernagak 10 urte baina gehiago eman zituen bakarturik bere hitz egiteko konpainia bakarra noizean behin zigortzen zuten preso bat edo funtzionarioak izanik. Eta dispersioaz hitz egiten dugunan uste dut ikuspegia momentu batzuetan galdu dugula. Oso garrantzitsua da dispersio geografikoaz hitz egitea, baina kasu honetan emakumen ikuspegia alde batera usteagatik ez dugu hitz egin edo ez dugu behar zuen garrantzia eman, ba kasu honetan Josepa Ernagari gertatu zitzaiona bezala, beste batzuei ere berdina gertatu zaiela, eh? Baina tira adibide bat bezala. Hori emakume presoei dagokienez eta beste aldetik, ba bueno, niri tokatu zaidana edo bueno, askok bizitu ahal izan duzuena dela dispersio horrek zer suposatzen duen senide eta lagunentzat, ez? Kilometroak dira, nekea da, beldurra da, heriotzak izan dira ere bai errepidean, uste dut hori ez dugu lastu behar, eta bueno, egun hauetan etxerateko kideak Europar Parlamentuan egon dira eta harrituta zeuden, ez, politikoak kontatzen ari zirenaz, senide kontatzen ari zirenaz, tarritzeko modukoa da hemen herri honetan gertatzen denaz. Eta gaituko nuke horrela pixkat laburrean preso politiko ez ari garela badakit, baina zer suposatzen duen dispersio honek emakumezkoentzako, ez asko zerrezagoa denez emakume presoak dispersatzea, bai preso politiko zein preso sozialak bisitak ere lortzea zailagoa da, guk badaukagu babes sozial eta emozionalerako antolakundeak pres gaude horri aurre egiteko, baina badaude pertsonak bisitari gabe geratu dienak hain zuzen dispersionengatik eta bueno, hori aipatzeko lasto. Bueno, atxaldeon, bueno, nik eiderrek esan bezala beste ikuspegi, hainbat ikuspegitatik etzein ezake ustez, baina alboan ikusita esperientzia zehatza ditugula, ez, bai barrukoa, bai bisita senide ikuspegitatik, naiz, bueno, nik ere, ba, uste herri ondan asko bezala, badoak egun senide edo dispersioak bisitak zer dian, saiatuko naiz pixka bat guzti honi ematen ikuspegi feminista kokatzen pixka bat, ez, ze aportazio nintzazken bai feminismoak, bai feminismora ze aportatu dezaken egoera bat, ez, pixka bat. Titulu azten zen ez, dispertsio eta emakumeak, kartzela eta emakumeak, ni gehituko nioke, ez, dispertsio eta feminismoa, kartzela eta feminismoa, zuztet horrek ere marko politiko bat eman aldiola, eta aldatu nahi degun egoera horretarako, ez. Eta pixka bat hortatik, ez. Izan ere, ba, esan bezala Eiderrek, azken bi urtetatik Parisera joaten naiz maiz, joten ez maiz, zuzen ere, emakume preso bat bisitatzera, ez? Emakume preso feminista bat bisitatzera, ez? Eta esperientzia horrek, senide lekuan kokatzeaz gain, baitare eman dite aukera asko kontu honen hauen inguruan ikuspegi feministatik batetik hausnartzeko barrukanko ikuspegi untatik. Esan direte, bisitak egiteaz gain, ba, asko landu dituten gauza dira, ba, sortu eduki ditelako, ez? Ba, gai hauek ikutzea, orduan, bueno, ba, baita ere, ba, barrutik esperientzia hori irakurketak ere saiatuko naiz trasladatzen, ba, azken batean elkarrizketan emandako irakurketak ere hori erako. Gero sartuko gara gehiago, orduan denez asko zuen sartuko sarera, baina bai kontatu nahi nuke, ba, sediren kontua, presoen kontua, gai konplexua dela, batez ere autokritika egiterako orduan eta autokritika esaten denean, ba, genero ikuspegitik gauzak ikuste, ba, dugu askotan, ba, ikutzen ditula gai batzuk. Konplexua da, maitasunak gurutzatzen duen harremanak diarako, harremanetan oinarritzen duen harremanak diarako. Elkartasunean oinarritzen duen harremanak diarako, nazio ikuspegi batean daukaten harremanak diarako, eta dut, bueno, ba, pixka bat ere, goxo bada ere, baina uste sartu behar diogula, ez? Ba, guzti hori kontutan izan da, baina, bueno, ba, martza diarako zehar publikoa. Zerraetik, ba, izan ere askotan, ez? Oso muga estrañoan edo oso muga zakeno esango nuken linea hortan daude gaur senide eta bisita arteko kontu hauek badalako esparru publiko eta pribatuan artean dantzan dagon harreman bat, ez? Soziala da, senideen kontua soziala da presoen afera,
soziala egoera, beraz, nik naiz eta igual ez bizi, berengo pertsonan kontu bat bai biziko dut politikoki, bai biziko dut herri bezala, bai elkartasun bezala, beraz, espera publiko handi hartzen du, baina harremanak pribatuak dira eta beraz, arlo pribatuan kokatzen ditugu, ez? Feministak azta izaten dugu, pertsonara politikoa dela eta pribatua beraz publiko ere egin behar dela, baina pribatutasun horrek ematen du harremanak, bueno, hainbat kutxatan sartzen, ez? Eta gero emango dio gorri gehiago, baina bueno, senide edo bisitarien paperak dira edo, senideak, odonekoak edo politikoak, beraz, bikoteak edo talagunak, ez? Eta bueno, uste dut, ba, horrek ere, igual, hemen gizartean beste jendartean, ba, feminismotik beste hainbago zarantzen ari gehala, kasilla horiek ere, ba, astutzen dutela, senide eta presoen inguruko irakurtetari bat egitea. Gero, emango dio gehiago, ez? Baina, bueno, pixkatu katzearen, ba, horrerea mugatuta gaudela, beste imaginario batzu sortzerakoan. Zeiderrek zarrean esan duen bezala, erakia esan duen bezala, senidearen edo bisitariaren korputza emakumezkoa da, uste hori eukazina dela, ez? Ikusten badugu zaintza, eta horrek gure jendartean esaten badugu zaintza emakume ungan erortzen den pixua dela, ba, horako zaintza esplizitu batean, ba, are, nabariagoa da. Baina ez hori bakarrik, ezin diogu ukatu gure buruari, gudariaren edo presoaren iruditegia maskulinoa dela. Ez bakarrik hartzela egituretan, baizik eta guk irudikatzen dugunean presoa generori gabe edo ezer gabe, ba, segurazki irudikatzen dugula gizon bezala, ez? Bueno, hartarako horretik esaten duen pixka bada autokritikatik abiatuz edo, ez? Ba, imaginario horiek aldatuko ditugu, ze errealitatea esan bezala asko zanitzagoa da, zabalagoa da, emakume aurpegia du, bai alde batean da bai bestean, eta, bueno, bai, aldatzeko uste horiek hortik abiatu do partitu behar dugu, ez? Beste bentaja daukagu, ez? Ze bentaja daukagu hau analizatzerako orduan. Hain erregulatuak dian harremanetan, esan nahi dut, han instituzionalizatua dauden preso edo presio egoeretan, zapalkuntzak ere ageriagoako dira, beraz, konbatitzeko horrek ematen digu bentaja bat, ez? Badakigut, esplizituk ikusten dugu. Baita ere, jendartean ditugun banaketak eta rolak, esan dut bezala zaintzak, zendetek adibide erresena, ez? Erregulatua dagoen egoeretan ere hobe ikusten dugu. Esan nahi dut, zaintzak esaten duenean, bisitan joan behar naiz, gauzak egin behar ditut, ez dakit, no? Hor argiago ikusten dugu, emakumezkoaren gain, erori hori dela, pixu hori. Ez hainbeste, ba, zeinek egiten duen lugar eguneroko janaria guretxean. Hor, bueno, baitu bentaja batzuk, klabe batzuk, ez? Esplizitua guadan denean, ba, aldaketarako, ez? Eta, bueno, pixka etorki. Isolamenduan, ja, lehenengo puntu horri isolamenduan kontuari, gehituko nioke beste handikap handi bat emakume honan. Barruan, isolatuak dauden emakume honan, ez? Badakigu kontzientziazio feministarako ezinbestekoa dugula kolektibotasuna, edo zen kontzientziazio politikorako, kolektiboan eraikitzen dugulako, ez? Beraz, ezin dut imaginatu ja egoera pertsona gogorraz gain, kontzientziazio kolektibo feminista bat garatzeko ze zaila izan behar duen bakarrik egotea. Segurazki, balin bagaude, hamar emakume batera, gai hauei aurre egiteko, hitz egiteko, debatitzeko, aukera gehiago dugu dugu bakarrik, ba, bakarrik zaude den guztiaren aurrean, ez? Eta, bueno, uste dut hori ere handikapa handi bat dara, bat zergaitik ere, presun kolektibo barruan ere, igual gai hauek ere koste egin dian lantzen, ez? Baina hori, perisaketak, zer. Eta nik, isetu gona ez da, Gauz, desente ja ikutu dituz eta jungo gara sakontzen eta igual, bueno, gaztabaia gehiago sortzeutenak edo barrua gehiago ikutze dituzten gaiak ere ikutuko ditugu, baina, bueno, pixka eta aipatzen zenuten dispertsio geografikoa, emakume preso politikoen kasuan gutxigo eta dispertsatugu eta isolamendua ere are gehiago, zure kasuan esan duzu, gehienez hiru preso egontzatela elkarrekin, hiru emakume preso gehienez. Hori gehienez, bai, bai, eta gero gu lehenengo graduan gente denak, eta hori momentu batzuetan, zuzu ekoten zara bakarrik, zeren bikideak daudenean, eta barta, epaiketak dituenean, eramaten dut, eta zuberatzen zara bakarrik. Eta gero guetatzen da, horrekin ere harremanak lantzea ez da erresa. Porque sortzen dira utzune batzuk, galtzen dituzu perspektibak, eta gero bai. Gehienezko eta hiru, eta hiru egon garenean, adibidez Kordoban, hauetako bat, ba, izaten zuen epaiketa pilo eta beti zegoen, eta klaro, oso desorekatua zegoen, neska bera ere, zeren, klaro, zuzatzen zara hor, eta modu batean edo betean hori da zure mundu txikia, eta bereziki zegoen eta zer egoera azartzen zaren, horrek ere kontribuit
eragiten du, ez? Hain maiz. Hala ere, nahi nahi bat, bueno, aspektu sozial, politiko sartu horretik anpizka zurekin ere nahi nahi bat dut ere sartze, lehen ere esan diguzu bereziki, bueno, eragin dizu da zurik, amatasuna ere kartzelan ezagutu duzu gertutik, emakume preso politikoak amak izan dianak, eta bereziki, bueno, dispertsak ere badaukalako eragina hortan, gaur egun Estatu Espainiarrean bi espetxe besterik ez daude, amak, bueno, amentzako aukera ematen duna, Valentziako eta Aranjuezekoa, eta azken honetan, bueno, egoera bereziki bizi baldintzako oso gogorraldia, eta inkluso espetxetik kanpora ere talde bat sortu da hori salatzeko eta babesa emateko, baina, bueno, beste gaietan sartu horretik uste, eta ipan bena inaizan iola horri ere, eta bereziki umeen egoera baita ere dispertsioak nola egiten dira. Bai, niri tokatu zait oso egoera bereziak bizitzea zeren, ba, horri guztiari guetak ematen gogoratzen naiz, amatasuna aipatzerakoan, aipatu behar duke, Kordoban nirekin egon zen, denengo etapan, neskaren kasuan ziren beraiek, saiatzen ari ziren, amatasuna eta aipatasuna betetzea, inseminazioa artifizial erakun. Zer bestela, pues, arazoak zituzten, eta orduan, ba, borroka luze baten ondoan lortu zuten baimena eta hori guztia, ez? Eta, bueno, ja martxan zegoen, bera nola bizitzen ari zan oso intensoa zan, zeren, klaro, bere azken aukera zan ana izateko, ez? Eta mutilaren zatere, azken aukera aita izateko. Eta bueno, ba, dena prez zegoen, ja bera espetxe berean zaten, Kordoban bilak. Eta momentu batean ez dakit gu oso ondo nola, baina prentzara salto eman zuen berria, eta orduan kriston izkan bila, el mundo ez dakit zer, ez dakit nuen, abezen, eta mutila hartu eta bueno, era eman zuen. Orduan, klaro, bere nik gogoratzen naiz nesta, ba, patioan, esan ziotenean, mutila eraman zutela, zer nolako paloa izan zen, zer, klaro, horrek bidea mozten zitzaien. Eta berriro errekurso asko, mugimendu asko egin ostean, onartu zieten zaintza epailetikan, auditzen azieloko zaintza epailetikan, ba, bai, aurrera eramatea prozesuan, baina horretarako mutila huel batik ekarriko zuten, ba, egun batzuk bat bakarrik, eta gero, bueno, pues hori, ba, esperma lortzeko eta hori guztia oso baldintza txarretan egiten zen. Bitartean, neska zegoen hormona txute gogorrak hartzen, ez? Eta bere gorputza zentziten zuen, eta, klaro, gu zaiatzen ginen, ba, garai hartan zegoen grapoko ide bat gurekin, eta ba, ziruren artean pixka bat berari laguntza ematen, eta babesten, ez? Baina ikusten duzu, ba, kanpoan, oiko, bueno, oiko, eta oso oikoa, baina oiko bihurtu den egoera bat, eta berez, zure eskubidea den, ba, amatasuna ondo ba, gai gauzatzeko, ze zaila den, ez? Azkenean, ba, bi intento daude, bi aukera daukazu lehenengoa ezuen emaitzarik eman, eta bigarren goz, pues, berriro mutila, buel batikan ekarri utek izan, eta zaiakera ematen zuen aurrera egingo zuela, baina ez. Orduan ja bukatu zitzaien aukera, baina oso momentu intensoak izan ziren eta ikusten duzu alde batetik dispertsioaren eragina, beste aldetik estatuaren krudeltasuna, ba, bikotea banatzea prentzan gai agertu delako eta gero, claro, berari esan zioten, ba, zareiak erak egin ostean bere senarrarekin berriro batuko zutela, baina huelban, ez? Mutila ez da Kordobara bueltatu. Baina, klaro, hori guztia, pues, suposatzen duen ba, gogortasunarekin, ez? Beste kasua topa zen, egon ditzen kide batekin, zeina zeukan aurra, baina kanpoan ja, eta aurra etortzen zitzaion bizitetara. Baina, Kordoban gero, ba, neska hau, Huelvarera manta gero etorri zen, beste neska bat, justo, Valentzian, bere aurrarekin egon zena hiru urtez. Aurra, espetxan jaio zen, bueno, Granadan eta gero eraman zuten Valentziara, ez? Eta justo, badakizue, aurra, hiru urte betetzen dituztenean, atera behar dituzu, eta, orduan, klaro,
gero berak esplikatzen ziren aurra horren egokitze prozesua. Nola pixkanaka pixkanaka, gehiago ateratzen zan, Euskal Herriera eta guztiz etorri zan azte bete, gero bere Aitona Muñarekin pues, biziko zela pues, ikusteko eta egokitzeko pixka bat, baina bueno, hori, ateratzen aurra, eta handik hilabetera bera Kordobara etorri zan. Eta, klaro, imagina ezazue, pasatzen zara, 24 ordu, zure aurrarekin egotetikan, ez ikustera. Eta hilabetean behin ikustera, 3 ordu aurrez aurreko berezi batean, ez? Eta, klaro, berari asko kostatzen zitzaion lehenengo momentuan, zeren, zu egon zara, zure aurraren bizitzaren une guztiak kontrolpean duzu. Eta zu kontrolatzen duzu, zer egiten duzu, eta bat batean usten duzu besteen eskuetan, eta naiz, eta konfiantza handia izan, Aitona Muñaren gan, baina, klaro, berak nahi zuen, hau egin behar da, zeren espetxean geundenean, hola egiten genuen, bai, baina, ezki horrein ez dago espetxean. Eta askotan tokatu zitzaidan pixka bat papera egitea, aber, jeitxi, hemen zaude zu, eta bera kanpoan dago, eta orduan, momentu batzuk zuk aurre egin behar duzu ere, bai, eta errealitatea hau da momentu honetan, ez? Eta bai, baina nik nahi dut, eta gero, adibidez, ze importanteak diren telefono deiak. Emakume honek, telefono deiak bizitzen zuen oso intenso, eta ezke gaur aurra ez egoen onde, bai, baina igual izan da, bakarren postbilitu hau, tokatu zaizu, ez? Eta, bueno, pixka bat prozesu hori, gero, ja, bera, kunziren gauzak pixka bat lasaitzen, bere mutila ere Kordoban zegoen, eta orduan etortzen zan aurra lortu zituzte aurrez aurrekoa hilan behin izatea, hori lortzen txiki bat da, baina importantea, eta orduan hiru ordu egiten zituzten, beti prestatzen genuen, zeren nik laguntzen nio, bajo lasak eta ez degi zer, eta imaginazioarekin garatzen genuen, edozein gauzarekin, pues gero ja aurra pixka bat koskortzen juntzan, eta nahi zuen, ja eskatzen zuen. Bakekoak nahi ditut, orduan, guk hor pistolak eta txanoak eta dena prestatzen, eta haber nola lortzen dugun, eta nik hori indioen lumak prestatzen folioekin, imaginazioa asko lantzen duzu espetxean. Pillo bat, edozein gauzarekin, eta pues hori, pertsa, plastikoko pertsa batekin egiten duzu arkoak, eta fletxak ez dakiz zer, bueno. Orduan, pues hori oso intensoa da, baina gero konturatzen zara aurren karentziak, ez? Zeren, adibidez, Kordoban argazkiak ateratzeko debekatuta zegoen. Eta aurronek ez zuen bere gurasoekin argazkirik. Eta montaje batzuk egiten dira, baina aurra badaki hori dela, ez dela berenetako argazkia, ez? Eta orduan, ikastolak beste argazkiak argazkiak dituzte gurasoekin, eta gizera. Eta orduan azkenean, beste borroka baten ondoren lortu ziren argazkiak egiteko momentu batean, iaz lortu zuten, eta hor izan dituzte bere aurrarekin argazkiak, eta hola, baina holako gauza hain txikiak eragin handia dituzte aurrengan. Eta nik uste dut, eta orain momentu hemen sartuko dugu hori, zareren iragarki bat, ikusten dut hori gure lan importantea dela orain jendeari erakustea eta ikustea hor aur guzti hauen eskubideak urraketa larriak pairatzen dituzten. Eta oso urraketa larriak, zeren eragina izaten du gero bere bizitza osorako. Gurasoek ez daukate, amek ez daukate haien irakaslearekin harreman normalizatuak izateko aukerarik. Eta normalizatua izan daiteke deiak. Baina deiak ere debekatuta dute espetxe askotan, ez direla, familia ez direlako, eta ez dakiz ez. Orduan bai, nik uste dut, hau eta hemen egoera arreta berezia, merezi duela. Arreta berezia, merezi duela. Eta gero, bukatzeko puntu honekin, konbibentziako aurrez aurrekoak egiteko baimenduta daude bakarrik 10 urte dituzten arte. Eta, klaro, gero sartzen dira nerabezaroa, nola? Eta oso momentu berezia da
ba, aurrak eta gurasoen arteko harremanak lantzeko, baina orduan ja aukera hori kentzen zaie eta bisitak dira aurrez aurreko arruntak, normalean ordu terdikoak bi ordu gehien eskota, eta gainera jende gehiagorekin. Orduan hori ere kontuan hartzeko izan esan. Nik gaitu nahiko nioke honi guztiari, balari paltzen genuen, ez, nolako irakurketa egiten dugu familiarena edo bikotena edo, baina espetxak berak ere nolako egiten duen, ez? Eta kasunetan lege espainolean ez da moment, legea maskulinoa da eta emakumea hitz egiten duenean, sistema penitenziarioko legea, emakumea hitz egiten duenean bi momentutan hitz egiten du eta batak amatasunarekin zer ikusia duen puntu batez hitz egiteko eta ja hori beste ez dut oso ondo gogoratzen, baina vamos, ez dirugu ez zaiola bereziki ez behar izan, bueno, emakumearen behar izan begiratzen soilik amatasunarekikoa eta zama guztia berari ematen zaio, hau da aitatasunaz ez da hitz egiten momentu baten ere ez espetxean, gizon batek bikote izan edo ez bakarrik seme bat izatea erabakitzen baldin badu espetxean dagoela, ez? Gaur egunean aita soltero, ez? Edo bakarrak pilo bat ezagutze ditugu. Espetxak ez dio aukera hori ematen. Ez daukalako modulorik ere, aitatasun modulorik ez dagolako, ez? Eta ordan ustut hori ere, ez aipatzekoa dela espetxak berak nolako irakurketa itxi egiten duen kasu honetan gurasotasunarena, amaren ikuspegitik soilik egiten duelako eta gero familiarena ere bai. Hau da, aurrez aurreko familiar horiek odolezko familiarrak direnek egin ditzakete, ez? Edo papeletan agertzen direnak, librete familian. Baina gaur egunean ez dakit agian ba, familia zer da, ez? Ze kontzeptu horren atzean zer dago, irakurketa egiten dugu familiarena. Da, bueno, pues, zenbat pertsona ezagutzen ditugu haien familia eraikin dutenak inguruko lagunekin. Horiek ez lukete aurrez aurreko hori egiteko aukerarik izango, ez baldin badak trikimailu legalak egin, ez, eta ez dakit norren arrebarekin ezkondu, ez, bueno, horrelako trikimailuak egiten dira, baina azkenen ez, hor aukera oso murritza dela, eta uste dut horren irakurketere garrantzitsua, bueno, garrantzitsua dela. Dispertsio eta familia, igual beste gandeako mainguru, proposamena izan daiteke, gaur esan bezala, bueno, emakumeen egoeran zentratuko da, eta galdetu nahi nizuen baita ere, eta igual, bueno, zukin hasteko Teresa, bueno, goza jakina da, kartzela politikak eskubia murrizten ditula, eta euskal preso politikon kasun ba, ba salgu espenezko murrizketak ere badiala, baina emakumeen kasuan, aipatzen da askotan zapalkuntza irukuntza dela, penala batetik, pertsonala eta soziala emakume izateagatik, eta azken hori pixkat erreparatu nahiko nioke zapalkuntza sozial horri, esaten da emakume presoa zigortua dela jendarteak ezarri dion rolarekin eutsi dulako, militante politiko izateagatik, alegia nolabait jendarte honek gizonezkoei, bueno, balore batzuk ematen dizkez, gaientzia balore batzuk, ausardia, errebeldia bezalako balioak, eta nolabait ulertzen da gizonezkoak komia arten betire delitua egitea zerbait naturala dela. Aldiz, emakumeen kasuan, ba ez aurre ikusten nolabait emakumea eremu pribatutik irtetea, lehen aipatzen bezala Katialinek, bueno, eremu pribatu publikoa nolabait pribatutik irten eta bere herriarekiko konpromiso bat hartzea, espazio publikora salto egitea eta militantzia publiko bat garatzea, hori ez da nolabait sartzen espetxeko aurreikuspenetan, espetxe sistemaren barruan, eta beraz, bueno, badagokion papera nolabait bete ez izana zigortzen zaiola emakume presoari eta emakume preso politikoa ikasu honetan. Horregatik askotan emakume preso askok esan izan dute ba, polizia etxeko galdeketetan, askotan leporatu izan zaiela alaba txarra izatea, bikote txarra izatea, inoiz ez dutela aurrek izango, ez dela aur bat zaintzeko gai izango, nolabait jendarte honek emakume zartzen izan rol horiek betetzeko gai ez dela izango. Ez dakit nola ikusten duzun zukoi, jendarte honek emakumei ezarri dien ereduarekin hautsi izana zigortzen ote zaien baita ere
emakume preso politikoei, zari nola bizitu duzen dezuntzuko lehenengo pertsonan? Lehenengo pertsonan, ez dakit nik zure galdera irakurri nuenean zalantzak sortu zaizkit, Nik uste dut agian aurreko hamarkadetan gehiago zela horrela. Zeren emakumeak, ba, igual, rol itxiagoa geneukan, baina gupun gara azken hamarkadetan rolak hausten gizartean ere bai, jendartean ere bai. Orduan, ez dakit, ba, segurazki horrela da. Baina nik ez dut zentzu horretan, klaro, nik ja urteak ditut. Eta ez dit, hirugarren hori ez dut hainbeste sentitu, egia esan, baina da nire sentimendu pertsonala. Igual dela, gure bizitzan zehar, kongarena rola gauzten, eta bueno, beste bat hausten duzu, eta jazta, baina bai gerta daiteke baita ere, ez dut dukatzen, segurazki horrela da. Bizapalkuntzak noski, bai, emakume bezala eta preso politiko bezala, nadarmena, hori da lehenengo eta behin. Eta gero bai, espetxean juten da zure izaera zapustera, hori da haien objektibo bat, haien helburu bat, jendea zapustea. Eta zentzu horretan bai, dena sartzen da. Egia da, polizia espetxetan nolakoak entzuten direla, eta nik ezagutu ditut nola ba, bereziki torturatikan pasa diren emakumeak oso bere autoestima oso jota dagoela, orokorrean. Oso jota eta kosta zaile, aurrera egitea. Eta nik uste dut zentzu horretan bai, erabiltzen da gure rola, ez da gure rol normala. Ez? Eta zu sartu, bueno, militante bat izan da zara, eta baina torturapean juten zara zu emakume bezala zuntzitzea. Nik uste dut espetxera iristen zarenean, ba hori torturak ja lortu du. Orduan berregin behar duzu zure izaera. Eta hori oso zaila da eta bereziki bakatzen bazaizu. Ba hor dago Bea Etxebarriaren kasua azkenan, bera hilabete luzez egin du bakartuta soton eta gero gurekin egon da Kordoban. Eta bai nabaritzen zaio, ze nolako sufrimendua pairatu duen, eta zegoera gogorra bizi izan duen, ez? Baina hori ja berez gero espetxean nik ez dut hainbeste nabaritu. Espetxean, ba, sistema orokorrean bai, baina espetxean bertan zure bizitza arruntetan ez dut hainbeste sentitu. Gainera gure moduluan Kordoba funtzionario guztiak emakumeak ziren. Horrek ez du ezer esan nahi, baina bai, zeren beste modulo batzuetan berez, eta hori ba, lortzen dut legearekin, ez berez, gizon eta emakumezkoak izan daitezke, funtzionarioak, eta ni Kordobara iritsi nintzenean gizonezko batzuk bat zeuden gure moduloan. Baina emakume funtzionariak planteatu zuten, beraiek ez zutela nahi gizonetako modulotara jun, asko oso violentoak zirelako, eta orduan beraiek planteatzen zuten bere lege araudia esaten duenaren kontra emakumezko moduloetan bakarrik nahi zutela lan egin, eta azkenean pues, emakumezko bakarrik egin geunden. Eta nik uste dut hor bai diferentzi txiki bat nabaritzen da. Karga soziala nolak uste ez dut zuen? Ni interesante dut ezaitaz uste, justo preso politikoen kasuan, ez? Karga soziala, esan nahi dut emakume txarra, emakume delinkuentearen karga hori, justo haitzuzen ere Euskal Herrian, egon badago, dago lago sozialki, baina uste, tokerragoa dela, amalapurra kartzela da dihoana, Euskal Herrian nande zerbete ingo guna baina. Orduan uste, Euskal Herri kontestuan urtea eta garaian arabera, baina bai goraipatu degula, igual militantearen figura, ez, emakumea eta bai balioan jarri degula emakume batek segun zein arau hausteko eukidun hausardia, ez? Baina horrek ez du esan nahi, bizkator bigarren trampara netorren, ez? Horrek ez du esan nahi hori baliotan jartzeak emakume bezala oraindik bete behar ditu funtzioak ez exigitzea, ez? Eta nik uste da horra bizkak kontua, ez nahi de. Militantea bai, baina emakume ere bai. Osa, gizon batek militante paperan betetakoa eginda, bete du bere gizontasun papera, ez? Modu baten esan da,
basat ez dela, ez, naturalki zijoakion atributo horiek bete ditu. Emakumeak batzuk hau txintu hori iterako orduan, baina ez dugu azten emakumea da. Esan nahi, izango da oraindik emazte, izango da oraindik ama, izango da zaintzaile, eta uste karga horietan dagoela zera gehi, ez? Karga soziala, egual ez da beste zigor soziala emakume txarrarena Euskal Herriko ikuspegitik, ikuspegi instituzionaletik, por supuesto, ikuspegi penaletik, por supuesto, osea, ez dago legea kontemplatuta emakumeak legea osteko. Osea, hori da, gauza, esan dezun bezala ez daudela ez kartzela pentsatuta emakuntzako ez. Lege barruan kartzela itzaitu nahi ez da emakume eta itzaiten, kodigo penala begiratzen badezu, emakumeak ere ez dira saltzen, ez? Basikamente, ez alako kontemplatzen emakumeok, hau txiezak egunik legerik, ez? Baina ostan ditugu, evidentemente, horretik, gaude hemen besteak beste, ez? Orduan, bai, instituzionalki, bai dago zigor handiagoa, ez dalako onartzen, ez? Horre emakume txarra zera, ez dago kizu, hau egitea. Baina, hemen onareak argita esango nuke, gora ipatzen degula, edo, bueno, bintzat, ematen diogula rekonozimendu hori, ez? Segun militantzia bati, baina ez degula azten, hori dago pankarra, esan nahi, beste atributuak ez ditugu agentzen, ez? Gizonezko bat, militante bat, dena delako da, preso politiko bilakatzen da momentuan, bete du esan nahi dute bere zera, eta ez diogu eskatuko esegituko gizon hona izatea, gizon esan nahi dute marido. Osa, emazte hona eskatzen dugu bezala, senar hona izatea. Ez diogu berezik eskatuko aita hona izatea, ez diogu berezik eskatuko zentzai hona izatea. Ez dakiz zara kontatzea, ez? Eta emakumearen beste, emakume egokitzen dizkigun beste karga guzti horiek mantentzen dira, naiz eta araba hautsi, naiz eta militante errekonozimendu hori egin, ez? Eta nik uste dut, hor dala gehiago zigor soziala, ez dala inbeste militante izateagatik, baizik eta emakumea bete beharretun paperak betetzea, ezin betetzeagatik, ez? Elkartzera kontestuetan. Nik hor, gehituko nukena bakarri da amatasunaren kasuan gertatzen dena. Hain zuzen, kanpoan entzun guk guztiok entzunal izan ditugun esaldiekin. Hau da, ama den militante baten inguruan asko hitz egingo dugu eta esango dugu ume gaixoak nola egingo du amari gabe edo nola eraman dezake amak espetxera edo badago juzgatzen dugu, ez? Epaitzen dugu asko amatasun horren erabakiak, ez? Nola pentsatzen duen erabateak. Eta aita denean presoa ez dugu aipatzen hasierako momentu batetik ume gaixoa nola egingo du aitarik gabe, ez? Nola kudeatuko dute aitatasuna. Hor badago inkonstienteki egiten dugun banaketa bat ardurari dagokionean. Naiz eta gero horrek ez du esan nahi beraien maila pertsonalean haien gurasotasunaren kudeaketa sarduratuta egongo ez diren ez bat ez bestea, ez? Ez naiz horretan sartzen, baina bai juizio moral dexente egiten dugula eta espetxean garatzen den amatasunaz asko hitz egiten dugula, ez? Eta, bueno, hor, uste dut kontu zibili barko ginatekela ere batzutan egiten ditugun epaiketa moralekin. Zapalkuntza soziala aipatzen denu, zuko referentzia egin duzu Teresa baita, zapalkuntza pertsonalari, normale, bueno, saiatzen dara espetxa pertsona bezala baita ere pertsona txikitzen, suntxitzen, autoestiman ba, eragiten. Hor galdetu nahi iztun pixka bat, akaso, euskal preso politikoen kasua. Bueno, ba ipatu izan darako, bueno, akaso zapalkuntza pertsona horrek ez dukala inbesteko eragina preso politikoen kasuan. Preso sozialetan igual gehiago ikusten dara, eta zuk hori ikusi duzu, ba, osasunari dagokionean, norberan zainketa, akaso preso politikoen kasuan, bueno, aurreiteko mekanismo gehiago daudela, preso sozialen kasuan ez da inbeste, eta hor igual, bueno, ba nondi datorren akaso hori dena, ez? Horren inguru baita dezu, aztertu duzu hoiana, bueno, ze ekarpen emozen dutete. Nik uste dute preso politikoen kasuan konbikzio pertsonala eta jakitea zergatik zauden espetxe datua hori da funtsezkoena. Eta horrek ematen dizu aurrera egiteko indarra, ez? Eta naiz eta bakartua izan, naiz eta binaka egon, bazu badakizu kolektibo baten parte bat zarela, eta hor badaude kolektibotasun horren sentimendua ematen dizuten hainbeste gauzak edo ekintza txikiak edo ekimenak, ez? Eta sensazioa eta ideologia edo ez dakit nola esan, ez? Konbikzioa, ezaten diot ni. Eta
hori da barneko motor oso importante bat da. Zure baitan hori sentitzen duzu eta horrek asko laguntzen dizu egoera gogorrak aurre egiteko. Josepari seguro, ba hori izan da, berak izan zuen zutabe oinarrizko bat, ez? Baina gero oso importantea da baita ere zurekideekin duzun harremanak nahikez eta bat edo bi izan, horrek ere laguntzen du. Zeren hor gauza asko konpartitzen dituzu, beste jendearekin ezin dituzula konpartitu, hor sortzen da, ba, askotan hitz egiten duzu etxeaz, Euskal Herriaz, hola, zaiatu mitoa ez bilakatzen, baina bai ematen dizu besteekiko desberdintasun bat, ez? Eta hizkuntza ere importantea da, euskaraz egitea ere importantea da, zeren horrek ere markatzen du distantzia eta zure munduan sartzen zaizu. Gero, claro, pentsatu behar dugu, gu adibidez, bakarrik lau ordu genituen elkarrekin egoteko, beste guztia ziegan zaude, zu bakarrik, orduan, ba, zure denbora kudeatzea da, benetan libre duzun gauza bakarra. Zure denbora horrekin zer egiten duzun, hori da zure ondarea, eta hori da zu kudeatzen duzun, benetan kudeatzen duzun gauza bakarra. Orduan, denbora hori nola betetzen duzun ere, zure, ba, ez dakit, garapen personalerako, zure gauzak ikasteko, gauzak egiteko, eskulanak ere, naiz eta oso bitarteko murriztuekin izan, espetxen neurriak direla eta, baina bai, nik uste dut ezberdina da. Gero, sozialen kasuan, zapalkuntza oso nabarmena da, eta gainera, Kordobako modula zan, errespetuzko modula. Orduan, araudi berriak, bereziak dituzte olako moduluak, baina ikusten duzun zertarako behartzen duten emakumeak eta zergatikan izan behar dute gauzak oso ondo egina, ba, errespetuzko moduloan jendea sinatzen du akordioren bat espetxearekin, sinatzen du papertxo bat, araudi bereziak onartzen ez, eta badira monjeen eskolateko bezelakoak, zeren niri askotan ematen zian impresioa ikusten nuen beste neskak eta zan eskolan bezela. Osea, ohea utzi behar duzu, ondo egina, ba, inungo simurrari gabe, eta gero ba, behartzen zaie, osea, hor bai bilatzen da denak igual-igualak izatea, denak kotxa berdina dute, denak ziegan ezin dituzte gauza pertsonalak izan, hori oso gogorra izaten da, nik beti pensatu dut hori, bilatzen dute jendea ba, lausotzia, ez dena molde berean sartzea, eta gainera gero transmititzen zaien baloreak, benetan dira, pues hori, ba, behin funtzionaria batekin nizketan, berak esaten zian, ez saiatzen gara, haiei entrenatzen gero bere, beraien etxean ondo kudeatzeko, ez? Hori oso garbi izan, eta gizere, eta gero norma batzuk absurdo aldira, zeren adibidez esaten zan, jangelera ezin ziren jun, kamiseta tirante duna, dunarekin, baina Kordoban, uda batean, bas, ezke hola ibiltzen zara, kriston berua egiten duelako, ez? Orduan, normatiba da, hori, bakarri faltatzen zitzaio, kruzuekin joa jartzea, ziren da. Senyorita ditzen dituzte. Bai, senyorita, senyor. Eta bai, nik uste dut hor bai bideratzen da, baina klaro gu ez dugu olako paperik sinatzen, orduan gu aparte gaude. Eta askotan, arrunte, guri esaten ziguten, haike kotxan bat bonita tienez, edo ezakizet, eta bai, baina gu horretaz badakizu nola bizi gara gu, osea, lau ordu patioan bakarrik, ezakizet, ez? Baina bai, bilatzen da, ba, gu indarra daukagu. Eta norberaren buruari akaso denbora gehiago eskaintzeko aipatzen zen bisitetarako prestatu norbera takoiak espetxean bakarrik jarraituzula. Bai, bueno, hori da azken finean bai, ba, humanoak gara, nik uste dut emakumeen artean gainera harremanak batzutan erresago sortzen dira eta orduan nik topazen adibidez izan ditut harreman nahiko estuak egoamerikar neska batzuekin, zeren topazen daude emakume oso bakartuta, baita ere, badakizu nola atxilotzen dituzte aeroportuan, droga ekartzeagatik,
eta dira askotan emakume oso txiroak, oso xumeak, ba, ez dakiten munduan pixka bat mugitzen, askotan gizonezkoak engainatzen dituzte gero espetxetan, zeren bere ala sortzen dituzte harremanak, el novio, no se que, mi marido, bere ala da mi marido, eta hauekin pues, sortzen dira harremanak. Kordobako emakumeak ezberdinak dira eta gero aipatuko deto punturen bat ere bai. Baina bai pixka bat, ba, bizitetarako apain aipatzen zara, ez? Eta orduan jendea erabiltzen ditu olako takoiak, eta azkenean zuk ere olako takoiak ibiltzen zara bisitetara, baina dauka jolas puntu bat, ez? Eta idearekin pues, hitz egiten dituen, jo, eske biza daukagu, eta orduan, ba, azte bete aurretik kan jazten zara pensatzen, eta zertan ziko dudan. Eta utxiko zen ideake ez da gizar, eta orduan, olako bihurtzen da, jolas polita gainera, oso gertupoa, ba, gauza asko konpartitu duzulako, ba, nik bere mutila beren bidez ezagutzen duelako eta berak bire bikotea, orduan gainera ni harremana hasi nintzen espetxeratua nengoenean, orduan pues hori, ba, gogoratzen naiz nire lehenengo bisabiserako, ba, zer nolako, montatu zidaten orduan, erotzen zidaten tapoiak eta beste guztiak ordurako, ez? Eta holako gauzak nik uste dut, ba, ematen dizula, ba, hori, harreman politak sortzen dira, ba, batzutan ere ez dira enonak, baina bueno, harremanak dira, eta gero pues, arruntegin ere, beraiek gurekiko zeukaten beti izan da errespetuzko jarrera eta gainera batzuekin harreman estuak eta ba, elkar mesedeak egin dugu. Gorputzaren nik uste dut oso garrantzitsua dela espetxean aipatzea, osea, gorputzarekiko sortzen diren harreman eta mugak, ez? Azkenean, lehen aipatzen genuen, ginenean hasi aurretik, ez? Bikoiztuta zaudenean, esan nahi du, bueno, berrorrela modu, logela berdinean bi pertsona daudenean, hori asko gertatzen den zerbait izaten da, batez ere epaiketa zain dauden presoen kasuan, eta hori intimitatearen galera handi bat ematen da, ez? Eta zure gorputzarekiko, ba, ingarrantzitsua izan daiteken masturbazioa adibidez egiteko, ba, aukera oso murritza dauzkazu, eta ba, nik tesina egin nuenean, hitz egiten nuenean presegondako neskekin, asko hori aipatzen zidaten galera handi bat bestela. Edo zure gorputzarekin, pues, biluzik ibili moduluan ez, markatu, zure txaboloan, ez? Eta ez, zure gorputza begiratu, eta azkenan hor, badagola furketa bat, baina aldi berean badagola feminitatearen goresmen handi bat, ez? Edo horrelako momentu batean loretze ikaragarri bat, eta lagun batek ez aipatzen zian berarentzako gatazka handia zela, zen egia da neskei askotan bisitan joten garenan ez dakit zuen kasua izan den inoiz, baina ze guapa zauden da esaten diogun lehenengo gauza, nik ere bai, ze guapa zauden kara, espaldi ez duzula ikusten, eta ez, bada, zakit modu bat zure euforia adirazteko, baina beraiek aipatzen ziaten, pues, bueno, eragiten ziela asko horrek eta presio handia, ez, ba, jo, geroz eta politago etorri arduzen, beti, ez, da, pues, ze guapa nagoen, orduan, pues, horretan sartu arnaiz, eta makillaje ez da gizert, eta behin erabaki zutela denak, pues, gaur, egunero ibiltzen garen bezala joango gara denak bisita bat egitera, ez, da, pues, txandalean agertu ziren, kamiseta normal batekin, eta berriro ere, pues, ze guapa zauden, jesta, konturatu ziren, ez zela beraiekin barzuten zerroi, ezik eta badela, ez, ba, modu bat hitz egiteko, eta uste dut, hor ere, badagola, interesgarri izan daiteken, pues, antzerki, feminitateren antzesle modu bat edo garatzea, batzuk hor topatu dute beraien alde femeninoena, baina aldi berean ere gatazkatsua izan daitekela, ez, orduan, hor gorputzarekin, bai, nik uste dut harremanak oso interesgarria dela, ez? Hor ikuspuntua jartzea eta nora bideratu nahi duen espetxe sistemak berak, eta gainez dugu astu behar emakumezkoen espetxen historia nondik dator, hau da, garai batean monjek kudeatzen zuten eta emakumeak delitu bat egiten duenean pekatu bat eragin du, beraz berrezitu behar dugu, berreziketa baterako bideratzen zuten, baina oso pekatari ikuspegitik eta orduan redentzioaren ikuspegi horretatik sortu ziren espetxeak. Gainera hemen kuña bat, Foucaultek
kokatzen du espetxearen sorrera gizonezkoen espetxearen sorrerarekin eta emakumezko espetxeak kasas galera eta bezala ezagunak zirenak lehenagokoak dira, Foucaultek esaten duenak, baina lehenagokoak. Ordan horre, bueno, pues genero ikuspegia Foucaulten gane, pues, ez, kokatu daiteken zerbait dela lehen aipatzen genuen dispersiarekin, eta, bueno, esan genuen honekin zen bihatzen daiz, barkatu. Espetxeak berak ez, historia badaukala eta emakumearekin jarraitzen dutela berrezik eta horretan, ez? Señorita ditu behar izatean ikustut ez dela kasualidadea. Eta, bueno, ez horretzetik dagoen guztia. Montzara, asko esan dute ia dena, ez? Nik gehitu bakarrik ustetera baita ere, kontzientziaziorako ere badala ariketa, oza, prepositiua ematearen ez guzti hori, badala ariketa interesgarri bat, ez? Esaten duzun distorsio guzti hortan, non derrepende gustatzen zure burua agian kanpoan egingo ezen duzken gauzak egiten edo zure burua moldatzen ez dakit nola ze feminidadera, baina argi eduki gabe zer dena desan, ze gero kasu askotan, espetxe askotan, gorputz guzti ez duzu ikusten ispiluan... Ez dago kasu ispilurik. Ez dago ispilurik, ez dakizu argaldu duzu, nizendu duzu, zintxura daukazu, norretik ere bihurtzen da, kanpo begira dan importantea. Horrek ez duzen, kanpoan ez denik importantea kanpo begira, baizik eta berriz ere, instituzionek esplizitatzen duela kanpo begiradaren pixua, ez, ematen da, momentu batean, berrogin minututan edo ordu batean edo hiru ordutan, eta baina maite ez du jendearekiko, ez, orduan, nola esplizitatzen da momentu hori, ariketa horrek ere, ba, irabazten duen ikuste dut, garrantzia, ez, ugal kanpoan, ba, normalen, emango ez diozuna. Eta, bueno, ikuste horra dela ariketa batzuk, ba, barruko jendeak nintzaiten, da, emakumeekin, bera imurua ikuste dutenean, nolako egoeretan, zetotera. Ze ari naiz, edo gehiagia ari naiz, egun jolas da, oza, evidentemente ez, baina pixkal gote batzuk eman da, pasatzen den hori ez, gaurko nuera txandaran da pasatzen da egoela ez. Orduan, ba, bueno, esperitzatzen gara eta nikuzte badaukara barne kontzientzia, evidentemente egitura horrek emaz daizu barne kontzientzia bat hartzeko aukera egiten esan dira zira bai ez. Eta harkatu, betu nahiko nuk ere bai pare bat kontu alde batetik gizonezkoekin berdina gertatzen dela beste norabide batean, ba, giharrak garatzearen ikuspegitik, kirola oso gauza garrantzitsua delako espetxean, eta emakumezkoentzako ere bai, Osea, emakumezkoek kirolean topatzen dute aterabide garrantzitsu bat, eta nire diez gertatzen zitzen zerbait zen, ibairi bisitan joten ginenean, bueno, bisabiz gela da, gela kutre bat, oe txikiago edo handiago batekin, eta kasurik onenean komun bat ere bai egoten da, eta gure kasuan bazegoen bat, eta ispilua zegoen komunean. Eta nik hasian ez nuen ulertzen, baina ibaik 5 minutu pasatzen zituen komunean ispilori begira. Eta nik zen gauza bat ez nuen ulertzen zergatik gertatzen zen, ez? Gero da, klaro, azten zara hitz egiten gauza bietaz, eta ze garrantzitsua den zure buruarekin topatzeko momentu, osea, ja azkenan bisa-bisa zela, gauza oso potente bat, alorpio atetik oso berezia zen, beste espetxe askotan ez dago benetazko ispilua, daukazuena plastikozko edo metakuliatuzko, hori da da txabolan dagoena. Eta hemen, bueno, nabalkarneron gara horretan, ba, zegoen ezakit jarraituko duen edo ez, eta gitu nahiko nuk ere guri kanpoko eragiten diguna. Osea, emakume presoek aste bete pasatzen zuten, eta nik hilabete bat kasi pasatzen nun, pentsatzen ze jantzi barrun urrengo bisa-biserako, eta depilatu behar duzula, eta ez da egitzen, oza, hor ere jartzen dela makineria bat martxan, eta goizeko ordu bitan, ateratzen zarenean zure txetik, bisita daukazulako goizean goiz, geratzen zela, ojera puskatzuekin horrelako pote bat, oza, egit hor ere, badagola, ez, besteari atxegin egin nahi horretan, zen hor asko sartzen da, hilabetean behin ikusten zaitula aurrez aurre, beraz, ondo egon nahi duzula. Eta hor bada gatazka oso potente bat, eta txar, hor pasatzen duzu zure prozesua ere bai, eta izu, pues, hilabetean ez baldin bazara depilatzen ez ez gertatzen, ez, baina hor badagola, ez, gorputzarekiko ere bai, beste, eta zuk zure buruarekin pasatzen duzuna. Espetxea da gizartean gertatzen dena bidermila, hau da, denoi gertatu izan zaizkigun gauzak egiten dira izugarrizki horra lupa batek jartzi dut, egiten da erraldo, baina bueno, denok izan ditugun gatazkak direla, baina hori, pues, muturrera eraman da. Kordoban, zegoen modura eta tapioan zegoen
gilatxo txiki bat pelukeria, eta bago zeuden bi katxarro hauek bat burua garbitzeko, sekadore bat, modulo guztitzako, laro behi emakumentzako, eta asteartetan izaten ziren bizitak, kristalezko bizitak, moduloen artean, orduan, nire kidea ere, ateratzen zen, bere bikotearekin bizitak egiteko, baina kristalarekin, eta, astearte goizean zegoen hola, porque emakume guztiak preso berezenarra preso zitunak, pues apaindu behar ziren eta nola guri atea berandu irekitzen ziguten, askotan nirekidea esan iristen eta bueno, eta sekadorearekin eta bukatu duzu eta ez dakiz eta beste makillatzen, bai egia da. Gero nik uste dut, nik sensazioa izan dut baita ere, gorputza ezberdinen izaera edo itxura hobeto onartzen direla espetxean. Orduan, potola baltzin bazara, pues potola zara. Edo dago emakume desente, hortzak ia ez dituztenak, drogagatik. Orduan, normaltasunez hartzen dira. Eta, claro, gero hortzak jartzeko komeriak eta hemen sartuko nuke beste gauza oso gogorra bat ere bai. Kordoban adibidez, zegoen dentista bat, eta hortzak jartzen ziren doainik, zizera jaban toka. Eta hola gertatzen da. Hola gertatzen da. Eta, klaro, emakume batzuk pues, onartzen zuten. Hor zeuden bitartean, pues, dentistak titiak ikutzea, eta hola historia. Oso gogorra da, ez? Baina nik uste dut hori zure gorputza onartzeko, aukera gehiago ematen dizula, zeren ikusten duzu oso jende ezberdina, gero badaude emakume batzuk, pues, nola da, desordenes alimentariosekin ere, pairatzen dituzenak, eta hori ere ematen da kartzelan, bereziki emakumeen artean, ez? Eta orduan daude problematika oso ezberdina. Barrura begiratzeko lehioan dokumentala ikusitakoan, esandakoak, eta esatezen un dokumentaleko gune batean, bikotekideen arteko elkarrezketa batean oso argi islatzen zela espetxetako harremana nolakoa zen. Barruan dagoenak kanpokoekin amesten dula, etorkizuneko planak iten ditula etengabe, azken finen bikote harremana bere burua kanpoan proiektatzeko erabiltzen dula, eta aldiz kanpoan dagoenak aurra direla, etxea dala, lana eta bisitak, bikotekideakin amesteko denborarik ez daukala. Eta horre guztian ondoren, agian berarekin pentsatuko zukeela zion kanpoan dagoenak. Eta antza dokumentalek usterakoan, jende guztia parra entzun oientzuterakoan, baina zuhioz oso gogorra iruditu zitzaizula adierazpen hori, eta pixkat hortik amaitu nahi nizun, barruan dagoenaren zat, askotan bikote harremana amesteko okera bada, baina kanpoan dagoenaren zat, eta pixka senide eta lagunen paperan jarrita, askotan zama bihurtzen da. Bai, zen, justo, barrura begiratzeko lehiak sustituta asko ikusiko zenutela ez, baina momentu hori egia da xarma eta salero askorekin kontatzen dutela, ez? Hor mai baten bueltan, etxeko sukaldean dauden bikoteak, baina niri oso gogorra iruditu zitzaidan, oso ondo adierazten zuelako hori izaten zenona, ez? Bikotearentzako oso garrantzitsua zen ametsak edukitzea horrelako espazio bati aurre egin ahal izateko. Ez? Eta amesten zuen erreka batekin, amesten zuen aurrekin, gero kanpoan egingo zuen guztiarekin, eta horrek ematen zion askatasun gune, ez? Galdetzen doanean, bazen askatasun gune bat, amets horiek edo etorkizuna nola proiektatzen zuen, eta behar izan bat da, ez? Egoera horri aurre egiteko. Eta bestearen kasuan, suposatzen zuen zama bat, ez? Eta nik hor gehiago ez nuen hartu, gogorra iruditu zitzaidan, azken finean oso ondo esplizitatzen zuelako zintzen egoera, baina gehiago nire gatazka edo momentu horretan zenan eta orduan zergatik gaude, horrez? Nola egiten dugu gure eguneroko lana, semealaben zaintza, gure gauzak, eta ala bada gero zurekin amestuko dut, baina ez nun zurekin amesten, niri oso gogorra iruditzen zitzaidan, hori zen bikote harreman batean edo maitasun harreman batean garrantzitsua da bestearekin proiektatzea, bestearekin amestea edo grinoiek edukitzea. Eta ez daukasunen denbora horretarako,
zerk egiten du edo nola egiten duzu espetxea bezalako egoera gogor bat aguantatzeko, zergatik aguantatzen duzu egoera hori. Ez? Osa, eta nik ja, osa, jarri nintzen, ez? Esan duen, baina nola da posible, nola egiten dugu, nola gara kapazak egoera hauei aurre egiteko. Eta nik hori planteatzen nien, gero, pues, hori ikusi eta gero, ba, elkarrizketak egin nituen, zenbait emakumerekin, eta nola egiten dugu, ez? Eta batek esaten zian, eskain zuzen horregatik utzi nuen nik harremana, ezin nuelako egoera horri aurre egin. Ezin nion, aurre egin, oso gogorra zen niretzat. Eta ze egoera gogorra pairatu behar izan zuen pertsona horre, bere herriko jendearen ikuspegitik, nola utziko duzu preso dagoen pertsona bat. Ezin dut, ezin zuen egoera hori sostenitu, ezin zuen bikote harreman bat horrela eman, horrela aurrera eraman, ez? Eta, jo, super gogorra iruditzen zait, eta ez, ba hori, niri izugarrizko negargura sartu zitzaien hori ikusi nuenen, zen azkenan planteatzen nion hori guztien hiri buruari, ez esan zen duda existentzial izugarri bat, zer egiten dut ni, nora noa, ez, komo pixka, nola egiten ni, bikote harremana horrela aguantatzeko, oza, ez? Noski maitasuna dago hor, baina faktore gehiago daude, ez? Eta alde batetik daukazu babesa, alde batetik daukazu ere bai maitasuna beste modu batzuetan bilatzeko kapazitatea, zure behar izan afektiboak eta inkluso seksualak ere bai zabaldu dezakezu horren bilaketa, baina ezin duzunean zer gertatzen den, ez? Eta nik hori mai gainean ere bai jarri nahi nuen. Ezin dugunean egoera horrekin aurre egin, zer gertatzen da, ez? Eta pues, nik elkarrizketatu nituen bi pertsonetan, pues, batek oso gaizki pasatu zuen, asko sufritu zuen herrian, eta alde egin behar izan zuen bere herritik bidai bat zeukan, eta oso ondo etorri zitzaion, ba, ez? Horrekin amaitzeko. Beste batek ordea, preso zegoen mutilak, hasieratik esan zuen bere inguruan, bueno, erabaki hau da, eta inork ez dezala zalantzan jarri, hartu dugun erabakia, ez? Baina, bueno, neskak hartu duen erabakia ezin zutelako, ez ezelako aurrera eramateko kapaza modu horretan, ez? Eta uste dut, bueno, baietzako oso gogorra gogorrak ematen duela, oso gogorra da. Ez dutela bai. Desoreka bat gertatzen hor, bat ez ere bikote heteroseksualetan, ez dutela askoz bitxego kanpoan zain dauden gizonezkoak, kanpoan zain dauden emakumezkoak baino. Nik bai, hori dut txinen dion, zesan ez uste, genero alda nahi hor, dala oso pixutxua ez. Oianak zatezun kontu horri behira, eta anedota zehatz horri behira ez, nik uste, umerik eukigabe eta egualanik eukigabe ere, erritmoak, denborak, bizierrimoak oso ezberdina dira ez. Nik askotan gertatzen zait, barruko lagun baten zortzi horreko karta bat jaso, eta atzeratzen dutela asko erantzuna, pentsatzen beste zortzi horreko baten erantzun behar diotela, ez? Eta ez zetara hartzen denbora hortarako, non, bastan lituta esan, eta hori bikote izan gabe, ez eta ez zula, bueno, nire denbora kau ez diat, egual gaur postal bat idatzeko diot, ze gogoratu gogoratzen naiz, ez? Orduan, gauz horiek ere negoziatzen joan behar diala, eta esan duten bezala oso konplexua diala, maitasuna, zaintza eta kontzeptu horiek, barrabitza dituzten harremanak denean. Bikote bat denean, are gehiago, eta gero esatu gure ja presio esternora, ez? Baina, bueno, kontuar izan behar degula, pelikula ba, desberdin bizitzen dala barruan eta kanpoan denbora ba, zer esan, ez? Uste, denbora askoan, ba, ulertu degula, de facto etorri diaren gauza horiek, eta segurazki, ba, esperientzia horrek ez dauka zer ikusirik, ugan orain, hogeita piko, hogeita hamar urte dituzten harreman batean, eman detezken debateak, ez? Planteatu, harreman irekio piko dugu, ez dakit, ez? Zure denborak importantea dira, ezin badezu bizita etorri, ez baukazu gorik ez da zer pasatzen, adibidez, ez? Eta horiek benetan planteatzea. Ez azkenean, negoziazio horiek ematen ez badia, edo aguante itzera daukagu, eta ez dio gure buruari permititzen hori, edo ez da bokada frakaso, ez? Zena, mitzat frakaso emozionala, eh? Ez jarretu ezak urteetan, da urteetan, ez? Badak dugu baietz. Ordu nik uste, badagoela negoziazioan kontu potente bat, ezinbesteko dana debatu horiek ematea. Edo zein harremanetan, eh? Osa, baki lagunak, ba, eskatzen, haizu, segia beteo kontan ez da usartuko mesez listetan, ze oso agobiatu erabil, oso gogorra da, ez? Traizio moduan ikusten dugu, ez? Barrukoa. Gero ja, barruan zein dagoen, ez? Neska edo mutila.
ba, bueno, pues, behiratu egin dezakegun memoria, eta pentsatzagun gure inguruan zenbat gizon ikusten ditugun zain. Bizualki ez, ez zenbat mutil, eta tuzkigun burura, berein Andrea, edo horren eska, edo mentzerikotea, barruan daukatenak eta urte eta mantentzen dutena, niri oso gutxi. Eta zagutzen da jendea, zan eta niri oso gutxi. Alderantziz pentsatu izugarri, izugarri etortzen zaizkit, ez? Izugarri modu ezberdinetan bizitu dutenak. Bizitu dutenak zaintza hori oso ondo kumplitu dutenak eskalagun zaintzaiaren papera, inungo, mitzat, esternoki, inungo arazorik esternantzatu gabe, beste batzuk ez dutenak hain ondo bizi, beste batzuk utzi dutenak eta pairatu dutenak horako egoera gogorra, eta nik uste torri baino bat egoera biztazua zizta kasualitatea. Eta ja bigarren partera nago, ateratzeakin baki gero sartuko gara, baina aurreratzeagatik, eh? ateratzen denanean zer, ez? Bigarren partea da, demagun aguantatu degula, ez? Aguantatu dugu, edo bizitu dugu oso ondo, edo negoziatu dugu, ez? Ba, dena txarra. Ateratzean zer, bueno, gizona zain eukidun emakumeak, ea utziko duen gizon jator eta onori, baina zenbat gizonek utzi duten, zain eukiduten emakumea, ez? Uste dut, oza, ez dakituen numer daldea, berdin du, ez? Baina eszenario posibleak, nik uste dut, ba, badia da bastante, desberdinak eta gure inguruan etortzezkigula historiak, ez? Ez dira kasualak eta hortara, no, osea, berdin du ez da hemen seinalatzea zein edo zein, ze hori da pribatutasun da publikoan arteko kontua, ez? Zer gu inporta harremanetan zer pasadan, baizik eta irakurketa bat egitea globala, ba, bueno, banaketa horiek ez dira horrekatuak, ez dira berintasunean ematen, eta askatasun kontzeptuak ba, oso relatiboak dira segun zein entzako eta nola, ez? Ze demagun mutil batek askatasuna lortzen du da kartzelatik ateratzeakoan eta igual emakume batek askatasuna lortzen du kartzelatik atera eta bere bikotea daukanean edo arrez oso konplexuak dira da gaino uste bai behatu behar ditugula genero aldagaia osartuz ez bueno, ba, batez ere emakume gutxiago daude barruan baina gizon askoak zain gutxiago dituzte eta are gehiago ja bukatzeko hitz egiten lagun batekin barruan egondako neska batekin eta sartu zutenean, ba, berak zeukan lige bat, etzan mutil ofiziala ez dakizera, baina bueno, oso entregatua dirudienez, eta ba, bisak egiteko prez, eta bueno, oso, ez? Eta nahizula eta berak konprometituko zara, ez? Eta neska barruan egon da, etzegon maite minduta, ez? Ez bueno, ba, oso ondo, ez? Hilabete batzuk. Aurren gaizki sentitzen zen pertsona horrek egiten zuen sakrifizio beregan, berak utzi zula kanpoan zegoen mutila, ez? Berak sentitu zuen ardura, jode, mutu jau dago sekulako esfortzua egiten honea etortzeko zek zer, eta nien hau maite minutan non, inoiz zuten maite mindu terminotan hitz egiten, ez? Jakin nahiko nuke hori alderantziz ematen danean, badagon, ja, barruan zauden, egoera txarra zauden, emakume izan da ere ardura zaintzezun besteekiko, ez? Kanpoan dagoena zaintzeko, ez? Ez dut uste kasuala dianik historia horiek, narrazio horiek ikarri baretugu, azkenean imaginariora horiek ere ateratzeko, badialako historia, eta evidentemente pertsonalak digan kontuak dira, baina kriston pixu politikoa daukate, ez? Ze kasualidadeik ez dago, izan da gutxiago kontu hauetan. Orduan, bueno, ba, guzti hortan, ez? Barruan kanpoan zein dagoen zein ardurarekin, ba, uste dut, badaukala erantzukizun kolektibo bat, ez? Erantzukizun kolektibo bat, alguan horbete kontatu alizateko, oso gaizki dara bat, nire mutile barruan egotea eta pentsatzen dago guztea edo eraldatzea harremana edo eta daukago erantzukizun kolektiboa ba, hori eskriminalizatzeko, ze hori egin da, hori zaintzeko, albidetzeko, esparruak emateko hortaz hitz egiteko eta berdin barruan, ez? Eta... Gai oso, komplikatua da. Ni zartu nintzenean neukan harreman bat, baina zuela hilabete gutxi kasita eta ezun aguantatu. Espetxeko egoera, harreman horrek. Zer, nik uste dut, esperientzia gutxi geneukan, ez dakizer, eta egoera beraren zat oso gogorra izan zen, eta ni azkenean nik moztu nuen, porque ikusten nuen, ba, bera dola baita esakteko, zetorri nire gana bere problemekien, eta gauzak etzan, osea, beste zer gai bilatzen, bilatzen nuen nik, behitzat, hori moztu nuen bere ala. Eta gero, ba, hazi zitzaidan etortzen, lagun bat, beti hor txispa bat egon zela, eta txispa piztu zen, ni espetxeratua nengoenean. Eta orduan, bai, horre zu planteatzen, ba, hori planteatzen dena, ez?
berak nola amesten zuen gure etorkizuna eta nik nola ikusten nuen oso ezberdina zan. Ba, kasu honetan bera zeukan ba, etorkizunerako planak eta nik ez. Ni izan naiz kasu honetan ezetz esan dudala. Osea, nik gainera ikusten nuen, pues olako harreman, espetxean hasitako harreman bat, batera eta berehala, pues ez dakit, bizitza erabat konpartitu hori akats bat dela. Eta hori gertatzen da baita ere, askotan. Eta hori akatsa da, zen orain konturatzen naiz, benetan orain ari naizela, ari garela elkar ezagutzen. Egunerokotasunean, zeren bestea da oso mugatua, harremanak oso mugatua dira. Dena dago, pues con flores y pajaritos, askotan, ez? Zerete, eta, por cierto, gutunak idatzi naiz eta folio bat izan. Pillo bat, folio bat, postal bat, bai, asko eskertzen da. Eta, bueno, zentzu horretan nik ikusten dut, bai, hor zaitasunak direla, nola ateratzen zaren, zerta da, zein zen, ateratzerakoan zuke duzu ba, berriro zure gauzetan kokatzea, berriro zure etxean egotea eta gauza guzti hori. Eta gero, ba, burura etorri zait, momentu honetan, ba, nire zumbarioan edade dun asko sartu dira preso, ez? Orduan, bertate gehienak dute ja rekordido, bikote rekordido luzeak eginda. Eta beraien emazteak, zeren kasu honetan gure zumarioan sartu direnak ba, oso gutxi ez ezik, gizonezkoak ziren, beraien bikoteak, beraien emazteak, pues, egon dira kanpoan, urte, sortzi urte hauetan, eta batek aurreko egunean komertatzen zidan. Ez que gauza asko egin ditugu orain, eta ez dakigu nola moldatuko garen, beraien bueltatzen direnean. Claro, porque hor bai egonda recorrido oso luze bat, seme alaba ja helduak dituzte, eta bueno, pentsa ezazu, batzuk sartu ziren preso ja 60 piko urterekin. Orduan, claro, hori da bizitza osoa. Eta emaztear bitartean, pues kundira eta beraien artean oso giro polita sortu da, eta baina, claro, orain aterako dira, eta pozik daude, oso pozik, baina eraberean, a ber, pixka bat inkognita, ez? Nola, zeren espetxean aldatzen zara. Ni ez naiz berdina. Ez naiz berdina, eta gaur espetxean aldatzen zara, eta zuk ezagutzen zaituzten pertsona, ba, aldatzen dira baita ere, baina onartu behar dizute zure aldaketa batzutan oso sakona. Oso sakona, eta batzutan, bueno, batzuk onerako, zeren prozesua egiten duzu pixka bat onerako, baina beste gauza batzuetan bihurtzen zara pues, beste modu batean. Nik horrekin ja gaudela, uste, eta asko konpartitu dugun kontu bat izan da, nire kasuan eta inguruko askoren kasuan, bueno, ni bai espetxetik atera bezain laster elkarrekin bizitzen jarri ginela, ez? Bai ni eta, bueno, inguruan nituen askore, bikote asko, ez? Eta, bueno, bai, batzen genuen erabakia ez dela ona izan. Erabakia ez dela ona izan, alde batetik, bai, bera, bai, ni, hau da, denak aldatu ginelako. Ez ginen pertsona berdinak erabaki batzuk hartu dituzu, bakarrik bizitzen ikasi duzu, autonomia handi hartu duzu, ez, zure buruarekiko kontzientzia, eta aldatu egin zarete, biak, beraz, enkaje bat egin behar da berriro, esan nahi dut, ez gara lengo berdinak. Eta guri gertatzen zitzaigun, ba, bestean ez genitula topatzen, lehen, klaro, hau nik esaten dut, baina ibaik hitz egingo balu berdina esango luke, ez? Ez genituen topatzen bestean lehen zituen ezaugarriak. Edo proposatu zerbait egite eta ez nahi izatea, eta esan, jo, baina zuri lehen hau egitea gustatzen zitzaizun. Zergatik orain ez, ez? Klaro, pues, ia bi urte pasadirelako, espetxa pasadelako tartetik, torturak pasatu dielako tartetik, ez? Orduan, ba, pertsonak nahi eta nahi ez aldatu dira. Eta orduan horreztut, prozesu horiek ere poliki jutea onartu behar dugula, eta bere ritmoa behar dutela, bere enkajeak behar dituztela, apurketak ere hor sortzen direla, noski sortzen direla, ez? Eta aurrera egiten duten bikoteak ere bai badaudela, ez? Gubentza. Sortzen direla. Hori da, hori da. Baina, gero, honekin aipatu nahi nuena zen, konpartitzen genuen historia bat, eta ikerketan ateratzen zen historia bat zen,
ba, denbora bat espetxean eman da gero, bikote harremana bertara egokitu eta gero, pues ba, zegoen jende bat, egoera hori ondo eramaten zuena, ez? Ba, kasunetan, bikotekideen eskak elkarrizketatu nituen nik, ondo eramaten zuten egoera, gustora zeuden, ikasi zuten haien behar izanak, ez? Ba, zabaltzen, lagun berriak egiten, bereientzako, ez nazi, inoiz baina denbora gehiago, ez? Eta jo, ba, asko, ez, pues, kriston ikaspena, kriston, ba, ondo zeuden momentuak, ez? Eta orduan, ba, jende etortzen zen eta galdetzen zien, zer moduz fulanito, lehenengo bikotea beti, preso dagoena, zu gero zatoz. Bueno, ondo, ondo, ez? Eta zer moduzu, ba, ba? Eta zer moduz dara mazue harremana espetxean, eta, bueno, zer moduz, ondo, bueno, dentro lo que cabe, esaten dizute, ez? Beste, galdetzen zutenak, karo, espetxe tartean dagoen, dentro lo que cabe, ezin duzu ondo egon eguneko egunean. Bueno, vale, pues ni ondo nago, baina vale, vale, pues dentro lo que cabe. Eta behin, espetxetik ateratakoan pertsona, preso egon den pertsona, galdetzi zutenean zer moduz, eta erantzuten duzunean gaizki. Zeren, egoera oso gogorrak ematen dira, ba hori, aipatzen genuen, azkenean, elkar ezagutu behar duzu berriro, zure burua berriro ezagutu behar duzu, berriro kokatu behar duzu espazio berri honetara, orduan, egokitze fase bat beharrezkoa da, eta oso fase gogorrak dira, eta torturak pairatu dituzten pertsonen kasuan adibidez ere, heldu da momentua torturak lantzeko, eta torturen lanketa hori egiteko, beraz imaginatu, ez dakit, bi urte, lau, hamar eta gero, horren lanketa egin behar duzula, nola egongo zara ondo, ez? Eta orduan, ba, galdetzi zutenen, eta erantzutuzunen gaizki, zeren gaizki zaude, bikote harremanan arazoak dituzu, ari zarete, ez? Bueno, baina orain kanpoan dago, ez ara kejatuko, ez? Orduan, ematen du, azkenen ez ditugu errespetatzen ere, ba, erritmo eta ustut oso garrantzitsua dela, ba, lehen aipatzen zen hona, akompainamendu hori guri tokatzen zaigunean, ondoan egotea, eta gaizki daudela esaten baldin badizute, gaizki daude eta entzun behar duzute, respetatu behar duzu hori, nahiz eta kanpoan egon. Eta hor, jener ikuspegia gehituko nioke, eta esango nuke, hau ikerketan ateratzen zen kontu bat zen, emakume preso hoiak onartzen zitzaien gaizki egotea. Metasunean onartzen delako ahulezia momentuak edukitza eta beraz, gaizki egotea onartzen zitzaien. Baina gizonezko preso politiko hoiei, sentitzen zuten izugarrizko presioa ondo egon behar izatea erakusteko. Indartsuaren plantak egiteko barrutik lerre eginda zeuden arren, ez? Eta orduan duelo prozesuak, berregokitze prozesuak eramateko zailtasun handiak zituzten. Eta hau zen, ba, bueno, konpartitua zen kontu bat, batez ere nik ikusi dudan kasuan behitzat, torturak pairatu zituzten mutilen kasuan. Apunte, txiki-txiki bakar, ekonomen apuntatu da dukarek usunan, justo, bigarren plan hori ez, galdetzearena, lehenengo zemuz zure bikotea barrota gara, eta gero, zu, si eso, zu zemuz, gehi esto ez, ba, justo, galdera horri begira apuntatu nukerako, oianakin asko bizitu ikasetako prozesua, zebai, ibai atxilo zuturen, ba, justo, asko dago dukinen batera ez, dago zegoen batera militantzia, eta beti ikaspen oso potentea bezala dukidetela, gerora beste jende askotin tratatzea kortan ez, eta esan nahi nunda, bai gero ere ibai atera eta gero ez, sentsazioa ba, zorionak eta dena bukatu da, eta nora trasladatzen zen hori ez, ba ez, bora inintzaten ari da ez, eta nik bak oso presente dukizan ditela hori, eta gerora beste batzokin tratatzea kortan, ba, begia asko ikasetan ez da, eta kiri guminean fitxatunek esan, ima nola. Egokitze, osea, ateratzen zarenean, egokitze prozesua ez da bakarrik hori prozesu psikologiko pertsonala, baizik eta gauza apuntetan ere. Ni ez dut denbora luze egin, 6 urte. Baina nara eta guztiz ere, konturatu naiz, adibidez, pues hori denborarekin nazieran, zaitasunak izan ditula. Orduan, tren geltokira joten nintzen, 10 minutu lehenago. Pensatu zaiz, naiz iritsiko, bai, iristen naiz, klaro, ez que gauza oso mugatuak dituzu. Egia da, eta hori hor bai dago eragina, berdina, arruntengan eta politikoengan. Da, zuk ez duzu denbora kudeatzen espetxean. Osea, irekitzen dituzute, ateratzen dizute, orain bazkatzen da, orain egiten da zer, eta oso mugatua da, ez?
eta gauza asko, ba, esan dugun bezala, zu beste tresna dituzu aurre egiteko, baina espetxeak tiende a la infantilización, ez? Ba, aurrak bezala, orduan, orain hau, beste orain rekreo, orain ez dakiz zer. Orduan, hori ere, da, parte bat, egokitu behar zara, orako gauza, eta ez bakarrik mobilean, berriera, Beste gauzetaz. Erabakiak hartzera, ez? Erabakiak hartzera. Hori oso, bueno, nik behintzat ikusionagatik, erabakiak hartzea oso zaila da. Jango duzun, xolomoa gaztarekin edo piperrekin, da, oso gogorra preso egon den erentzako, ez du lako aukera izan erabakitzeko. Eta orduan ziren, osea, momentuak, blokeo momentu handia, erabakiak hartzeko garaian, hain gauza txikietan eta oso oso gogorra, osea, grazia egiten du, ez? Baina oso gogorra zen, da azkenean zen, xoloma batata, piper eta dena batera zen ezin un erabaki likartu, ez? Kompletoa beti, por si acaso. Eta, baina, horrelako eta duda bixat, baina egia da oso zaila dela, erabakiak hartzea, eta kao, zu ondoan zaude, venga, venga, ez, karo, eta hor, jo, pues, desajusteak eman behar dira, eta, pues, ajusteak eman behar dira. Baina, gau, ba, eguna, orain dira, juten naiz, hori, ba, orpe gira krema eraztera, eta, hau, edo hau, hau, edo hau, beste da zen, bai, baina, gauza askorekin, hori, baina, nik atera deten, espetxetik atera deten, onura bat da, orain gauza askoz gutxearen gorekin bizitzen naiz. Eta orduan, gauza asko superficialak iruditzen zaizkit. Iritzen nintzen ez eta garbik eta izugarria egin ditut. Gauza bota edo repartitu edo paritu edo ez dakit zer. Ba, ikusten duzu, benetan, konsumismoan erabat sartuta gaudela. Eta, bueno, gutxienez zerbait doan atera, bera. Piskat, ze, gauza esinten egin egin nahi pandu uste dezigula demora mangoanak ipatzeko, baina piskat arantza sartzeko baita ere, esate genuen, espetxeak artean dagoenean, bikotea remanak, bueno, kanpoan ere askotan zaila baldin baina espetxeak artean dagoenean asko zaila baldiala, areman irekien beharra ipatzen zenuten askotan, bueno, batzutan funtzionatzen du, bikotea areman estable horre, baina beste batzutan ez, emakume bikote senide, bueno, bate baino gehiago esandakoa da, emozionalki betetzen dietela harreman horrek, bikote, kasu honetan gizonezkoak kartzelan edukitzea, baina fisikoki ez, pertsona gehala eta dena ditugula beharrak, eta harreman monogamo hien artean, ba, bueno, aukeratzeko ba, bide gurutza bat jartzea ere beharrezkoa da askon kasuan, baina badago da euskal preso politikon jiran sortzen den babes sarea aipatu duguna lehen hain garrantzitsua dana eta asteburuko bisita ziurtatzeko eta hainbat gauza ziurtatzeko sozialek ez daukatena, baina era berean askotan ez dute den babes hori sare hori kontrol sare ere bihurtzen eta bueno, ba, emakume bate baino gehiago ere esandakoa da ba esate baterako bikotekidea atxilotzerakoan gizonezkoa kasu honetan inork ez dula zalantzan jartzen eska lagunak berarekin jarraituko dula eta aukeratzeko aukera ere zalantzan jartzen dela askotan bueno, pixka guelta batzuk ematen eko nuke horri babes sare ezinbestekoa baina ez dute den batzutan kontrol sare ere bihurtzen nik horretu bat, anekdota bat eta gero beste batzuk bizuzen baina lagun batek justo atxilotu zioten mutila eta beraiek oso itzen azpitzen dazaketan, ze azekiten, ez? Sententzia betetzera zi joan, da, bueno, oso itzen dazaketan, biek harreman irekia izango zala, eta, bueno, baina lehenago ere aratzeukaten, eta kanpoan darantzak ungo ziala, eta, bueno, esanet oso landua, ez? Eta sartu zuten un momentuan mutila barura, ba, bueno, bera pasazan izatea, ba, txipetuaren eska, baina, bestalde, ba, konzik ezun, lehenago ligatzen zula, hasi zala ateratzen, eta mutilek, esate zutela, ez, eske honen neska zer, lehen ere batitzat, eta orduan esate zut, sartzen zara errespetuzko gauza bat ez zion da ingo nire barruan dago da gari, eta tipak ez zula, esate zut, ulertzen dezai izate, baina nire, posesio bat jartzen izate, ez dagoen tokian, gehi ez dakize fideltasun zor dio zuen, ez, barruan dagoen besteari, eta esate zut, zinezkoa zitzaioa, eta bera praktikamente, monogamoa zara, inguruak ez ziorakoak dituzet, beti, eta jode, nire, barra egiten duzu, baina drama bada, ez nahi zen, baina imaginatu ez, ez dizutu uste nagatzen, zuk pastu bat daukazun, harreman mota bat, inorek ez zurako izan nahi, beste gizon hori
beste, ez, gaiztoa izango zen, edo beste gizon hori putatuko zuen beste gizon hori, ez? Eta, joder, gotzen, berak montatzen du, ba, hola, graziosot, eta parraiten dugu, baina esaten du, no, no, orain pasada denbora, eta egiten ikusi dutenean besteak, ba, mundu da normala, eta, ez, ja lagunen, oie, oza, ja, ez, bos, ez liatu nire noiak, baina, bueno, kasi, oza, mesedez, ez, ba, da, bai, eta, joder, beti gatzen, gotzen, eta, bera, gatzen, ikusten dena, galdetzen, ez, ligatu, ez, zu, porque, ja, como, zera, hori, ez, bai, ligatzen du, baina, bai, nik uste dut, bai, babesarea da, baina da edozein komunitate txikian gertatzen den bezala, sortzen dira kontrol historiak. Mundu guztia ezagutzen da eta, ba, zeren bidaiak egiten dira, et, baina, eta ezaten duzu elkarren berri, eta ez dakit nor funda, ez dakit nora, orduan oso nahiko komunitate txikia da, eta bere sortzen da, ez da ona, baina gertatzen da, eta txarra da, bai. Mugatzen zaitu, mugatzen da, eta jendea sufritzen du, ala ere, egun noizbeita komentatu dugu barruan, zolako historiak, eta barrundikan agian, edo gutxienez emakume, ni bizi, egon naitzen emakumen ikuspuntutikan, bueno, pues, utxi behar da, ezke utxi behar da, zeren bestela, eta hemen dik apuntatutan egon ere bai, beti dago, alde batetikan edo beste aldetikan, bikoteko bat, igual senti daiteke, zorretan daudela bestearekin. Bai preso kanpokoarekin, bai kanpokoa presoarekin. Eta hori ez da oinarri ona harreman baterakoa. Eta nik esaten dut, nik zalantza hori izaten dudalako. Batzutan, ez? Zeren esaten duzu. Ba, ezke pertsona honek, hainbeste egin du nire ganarik eta hola, eta orain nola hau txiko nuke, ez? Zeren, bai, baina ezke bestela faltzuan zaude. Osea, eta nik uste dut olako harreman mugatuetan askotan gertatzen da, olako sentimendua, ez? Nola egingo dut, ez mundua begiratzen dagoelako, baizik eta nik pertsona honekin zorretan nagoelako. Edo konpasioa ere bai. Nik hor, alde horretatik, alde batetik aipatuko nuke eta beti aipatzen dudan zerbait, niri adibidez, momentu baten ere inork ez zidan galdetu harremanarekin jarraitu nahi nuen edo ez. Pertsona bateko akarri galdetu zian. Eta hasieran galdetu zidanean, hartu nuen eraso bat bezala. Zendu baina ez, oza, zer ari zara galdetzen, ez? Momentu horretan ibaien komunikatuta zegoen, eta hau, ari zait esaten ea jarraituko den harremanarekin edo ez. Oza, ez, nondik atera da pertsona, hau. Eta hilabete pare batetara, urubildu nintzaien eta eskerrak eman izkion, zen hor ulertu nenez, benetan, berak aukeratzeko eskubidea ematen zidala, eta zaten zela, bueno, ez zaude behartuta hau egitera. Eta zirantzuk sentitzen duzu zure beharri egin behar bat bezala. Egoera honetan dago eta nola utziko dut. Bale, nire irabaki izan zen eta pentsatu genuen eta horretan egon nahi nuen, ez? Baina, jo, norbaitek hori planteatu izana, niretzako oso garrantzitsua izan zen. Gero, beste alde batetik, lo de... La Mari Virgen, ni ama Virginia bilakatu nintzen. Urte hilabete horietan, oza, ematen zuen telebitabas eta zeneukan horrelako aura bat zure inguruan, que espantaba las moscas. Bai ni, bai pillo batek, hori da barre egiten dugun zerbait, eta ez da harreman ireki bat izan beharrik ere, ez esan nahi dut, ligatzea, ez dakit, elkarri tontakeri pare bat esatea edo jokorretan sartzea ere denokit egun dugun zerbait da eta guztetan zeiguna, ez? Nik beti esatu dut, nik Bartzelonako tipo bat zuketorri garri izan zuten nire herrira horrelako zerbait egin alizateko ezekitelako ez errez, osea, bestela da eta bai da asko komentatzen den zerbait eta barra egiten genuen eta ibairi esan nion urrengo gunean, jode, torri da katalan batzuk. Azkenan badelako zerbait eta barruan dagoena lehentzako ere bai oso garrantzitsua dena. Eta diez, bueno, mutil batzuk bai aipatzen ziaten, hau neskei gertatzen ezaien zerbait da, nik dakidanez, baina mutil gazte eta ezain gazte jasotzen dituzte neska batzuen gutunak. Kaixo, zure argazki ikusi dut eta idaztera dakidut, joe, pues ze posa sortzen ziren eta bale, ez, ibaik inoiz ez desan, horrelatik jasoen edo ez, ez da importa. Baina lagun batek bai esaten zian, joe, jasotzen ditunen horrelako gutunak, gau, ze, zirrara txiki bat sentitzea, ez, edo garrantzitsua zela, eta, bueno, uste dut horre ere garrantzitsua dela, eskat, malguago
jokatzea, eta amaitzeko aipatu nahi nesetan zenorekin kontrara, gu bikotekideok eukidugun zerbait dela. Bueno, nik zuri eman dizuan guztia eta gero, orain zuri tokatzen zaizu, ez? Eta sentsazio hori izan dugu, eta harreman bat ez da horretan oinarritzen, ez? Ez da hemen orain nik zuri eman dizuk gero zuk neri emateko. Eta inkonstienteki sortzen den zerbait da. Bueno, amaitzen denean, ateratzen denean, ba, masajes todos los días, eta ez, osea, duzu horrelako iruditeri bat ez dena erreala. Pertsona horrek ere azkenean bai emango dizu, beste modu batean emango dizu, baina bere kontuak behar ditunean, ez, terreman bat ez da horretan eraikitzen, eta elkarrizketak egiten dituenean, baien bikotekidea preso izan zuten beste neska batzukin, aipatzen zioten ustegia, sentitzen nola hasieran, kontuak eskatzen ari banizkio bezala, ez gau, hau nik erabaki dut, harremana modu honetan eramatea, beraz orain ezin diot ez erreskatu. Hau, ez, nire erabaki izan baldin bada, ni orain ezin diot eskatu. Normalan harreman batean eskatzen dena, baina gehiago, ez? Eta gertatzen den zerbait da ere bai. Nik harreman ireki ez irekien inguruan beti aztutzegun perspektiba bat ekarri nahiko dutona, ez? Harreman irekia ematen du kanpokoaren privilegioa dela, ez? Eta barruan presoak ez daukala sexualitatea, ez daukala sexualitatea bizitzeko aukerarik, ez daukala harremanik eukitzeko aukerarik, gehi, kanpoko beste bat defin harreman, beste harreman batzuk eukitzeko aukerarik, ez? Horre ematen du kanpokoari ematen zaion oparia edo kontsuen oparia edo askatasuna edo kontrapisua dela, ez? Taldik hor behin nahiko nuke aldarri txiki bat edo batez ere emakumezko presoi begira, ez? Zer beste tema tabua da, lesbianismoa, harreman lesbianak ematen dianak kartzelan, bai kartzelatik kanpora, zego, bikotea denean, hemen gertatzen da, bizartean, jendartean berdina, bikotea balin bazera, moderno bakoak edo ez izan, baina onartuko dugu, baina ez pasatzen da, batxorta lagunak okio baituzu, bisita ez regulatu pareja bezera, baina harreman seksualak barne bildu itzazketenak, atze Frantzian, esan nahi, gauza guztiak ere gelditzen dira, senideon imaginariotik kanpo, hasieran zaneten kasiletan, ez? Odoleko familia, lagunak eta bikotea, ez? Bueno, bai, uste dut hemen baita ni badugu ariketa mental bat sartzeko eta babes inguru hori ez sensorea bilakatzeko, ez? Eta presoak presoari autonomia emateko berak barruan dagoen bitartean, ba harreman desberdinak garatzen jarraitu izateko ze ni beintzat zaute duten emakume preso eta ez emakume presoen aldarrikapenetako bat da bizitzak aurrera darrai barruan dijoanean, ez? Eta zerraitik egin behar diotuko, jende berri ezautzeari, gala harreman sexuafektiboa izateko, edo ez, oza, laguntasun berriak egitzeari, eta gure uste dut presoak badaukara autonomia bat, badaukara rekorrido bat egitzeko zera, ez? Zer esan tabua baldin bada lesbianismoa, homoseksualidadea, gizonen homoseksualidadea kartzea horroan, ez daukagu gudari ez militante homoseksualik Euskal Herrian. Ez daukagu. Ez daukagu, daudera, klaro, daudera, baina esan nahi ez da, eta hori ez da horretik ez da mai inguru bat emateko gaia. Osa, ez da izketa gaia, ez? Lesbianismoaz gehiago etxein dezakegu, gero gaine ere, baina, bueno, ba, zene, ba, go, lesbiana nasartu horretik, barruan esperientzia ditunak, zene, hau, bueno, ba, nik inguru amintzatu gehiago lan duetan eta ezagutzen dute realitatea izan daiteke, ez? Baina, bueno, nik uste dut gai hauek ere ja pixkat kendu behar diogula pixua, zer gizartean tabua behar ima daukate, kontestu inguru regulatu honetan askoz gehiago, eta, bueno, armariotik atera behar diogula, ez armariotik lesbiana bezala, sino, harreman mota desberdinak pitzeko aukera, ez? Barruan preso daugon mutil bat, eta neska dikotea dian abia barruan, eta gero horiek beste harreman batzu behar behituzte bisita bidez? Hori nola jaten duzen nire, nola jaten dugu denok. Ondo egitzen zaigu, epaitu gara dugu, jarra, hori epaitu gara dugu, esan nahez. Nola, ze enkalidadek edijoa, lagun bezala dijoa, lagun berezi bezala dijoa, jorrek ez duzera esaten, zego inporta behar. Hori era bidetzen jun behar dugu eta horta zera itziten jun behar dugu, ze, bueno, harreman ere du berri ez itziten egin balea, izaten dugu komplejoa dela maitatzeko eta harremantzeko aukera, ba, bueno, presoari ere eskaini behar diogu, gauzaiek garatzeko, ez, aukera, eta guztet dago, bai horiek ere bukatzeko hori bakar izan hori karri nuen gainera, ez, agentzia hori utzi bat zaio presoari, bai inguruan harremanak opitzeko dagoan, aldea, ez, edo, okera.
igual beste puntu bat horrela aipatzeko baita ere, presoen igual eremuan sortu zen, senideen eremuan ere, badagoela sentsazio bat askotan emakume senideen kasuan, objektu sexual gisa ere sentitu izan dutela bere burua, bueno, preso emakumea baita ere askotan, aipatu dut zutu kartzelan, polizia etxeetan, dentistaren kasua jarri ez da dibide, baina senide emakume asko ere esan izan dute, sentitu dira da, bueno, azken finean espetxeak ez ditulako onartzen seksu harremanak, Frantziako espetxeetan, bueno, praktikoki debekatuta daude, eta Espainiako espetxeetan oso programatua dia, noiz, non, eta nola eukio barretuzun seksu harremanak espetxeak erakitzen du, eta bueno, ba egoera oso deserosoak sortzen diala, ez? Emakume asko esan izan dute, bueno, puta gisa ere sentitu izan du diala askotan, larrua jotza aginduko balizute bezala, eta ez behar zure buru horretarako prest sentitzen, ba defraudatuta bezala, ez? Zerako santxazioak ere, bueno, askotan gertatu izan du diala. Zagit hortan sakondo nahiko zenuketen, igual, bueno, aipatzeko behin ipain, igual beste puntua jartzenko, eta igual bukatzen zen gominak, ez? Mantxo, bukatzen zen gominak. Bai. Autobusak perretaz hartzak. Bai, nik uste dut, hor sartzen zea, izten da, zure denengo aurrez-aurreko zita, zure, ba, hori, lagun berriarekin, eta bai, sentitzen zara gainera badakizu mundu guztia daukazula begira, eta mundu guztia daki zertarako zoazen eta hor zaude gelatxortan, ba, ohea eginda, egiten duzu, eta maindiriak dira transparenteak, ematen dizuten maindiriak dira, osea, transparenteak, zikina ez, porque lehia askorekin jarritzen dituzte, baina gela bera ez da erosoa, eta orduan, lehenengo momentuan oso gogorrak izaten dira, gero ja oitzen zara eta gainditu behar duzu. Adibidez, nire kideak ba, beraiek gela aldaratzen zuten, kotxoia lurrera bota, eta pixka bat hola, ez? Aukera gehiago ematen dizu. Baina bestela, eta bai, momentu batzuk, zuk ez duzu nahi, ba, penetrazioa eta horlako historia zuk nahi duzu, hor egon eta maitatua sentitzea. Baina ez baduzu ba, gauza guztiak egiten, ematen du ez duzula bete, eta berriro sartzen gara ez dut egin behar dudana egin. Eta, baina, bueno, ba, pixkanaka, ni gainera uste dut, klaro, nire esperientzia eta zuena bezala, urte asko diferentzia dago, eta sexualitatea beste modu batean bizitzen duzu, baina, bai, ez da oso eroso, eta objektu sentitzeko, okera ematen da, bereziki, batzutan, funtzionarioen begira batik. Zeren beraiek hor daude, eta zu zaude hor ba, hilaran, ba, gizonezkoak eta emakumezkoak, eta hor daukazu zaintzaileak, zuri begiraka, aberezta komo biene hoi, mutxi gora bera. Espetxe sistema prestatua dago, zu keizki sentiarazteko horrelako espazio batean, hain zuzen badakitelako espazio garrantzitsu bat dela, presorentzako eta senientzako, beraz, alik eta deserosoena bilakatuko dugu, aber, alik eta gehien fastidiatzea izugun momentu hori, ez? Orduan egia da, hasierazko momentuak oso gogorrak direla, asko ematen den kasua da, eta nik uste dut ere aldarrikatu behar dugula intimitateren beharra oso publikoa delako zer egitera zoazen, bisabiz intimo daukazu, que bien te lo vas a pasar, ez? Osa, bada, zerbait asko ematen den atu guztut hor, bueno, garrantzitsua dela ere presio hiek entzea, zen askok sentitzute presio horregin behar denaren inguruan, eta ba hasierako bisabizetan ordu eta erdi hori pasatu nahi baldin badut negarrez zuri besarkatuta, pues hori da behar dudana, ez? Eta pues beste gaur ez baldin badugu sexua praktikatzen edo koitua praktikatzen edo ez da ezer gertatzen ere, ez? Zut hori nik asko esaten duana eta jende bat igual aspartuta egongo da niri hau entzuteaz, baina badakidalako ze presio suposatzen duen eta beraz ez da presiorik sentitu behar eta espaziori da zuk nahi duzuna egiteko eta ez espetxeak, ez funtzionariak ez dute esango zuk zerterako erabiliko duzun hori. Zure momentua da eta zuk aukeratu dezakezu, ez? Ez errein duzun. Bukatzen juteko, bai, bueno, preso politikoa ematen zaien balio politikoa bueno, nabarmena da,
baina beste alden, senideen lanari, borrokari, zaintza lan horri, ekarpen horri, harreman horiei ematen zaie, edo eman beharko litzaieke balio politikoa ere, alegia zaintza, emozio, harremanak, horrenak, behar du Euskal Herrian ere jendarten aldetikan beste balio bat, balio politiko bat ematea, eta zentzu hortan feminismoak ere zekarten egin dezake, egin dezake dispertsi baitu. Ba, nozarik lau esango dut, baina hasieran esaten bezala, uste dut presona eskubien aldeko borrokak aportazio hondi bat egin diola feminismoari eta viceversa, ez? Eta nik uste dut kontuetan lagin interesante bat jartzen zegura, esplikitatzen dialako jendartean ematen dian beste botere harremanak, bueno, modu oso regulatuan, ez? Ba, kanpo regulazio horren bitartez, kartzelako lagintzen dulako, biziteko lagintzen dutelako, eta lagin interesante bat izan daitekeela ikusteko, ez? Ba, gure arteko botere harremanak, zaintza harremanak nolakoak ean, ez? Bestalde feminismotik, bueno, ba, maukigu denbora bat esaten bizitza erdugunean jarri behar degula, zaintza balioan jarri behar degula, zaintza musutruk egiten egun lan bat dala, eta lan feminizatu bat dala, eta bueno, ba, uste horri bat rekonozimentua, importantea da, rekonozimentua ez, senideak osoan hitzak gera, presoen historiak osoan hitzak dira, baina badira, bada Josuz, sektore feminizatu bat, zaintzarena, eta hori rekonozitu behar dugu, oza, badauka generoa, eta hori aldatu behar dugu, bai, edo banatu behar dugu, ez, zaintza hori, eta presoaren figura ere aldatu behar dugu, ez? Eta lan hortan, banik uste asko daukagula aportatzeko. Ze, azkenean gure imaginarioak sortzen du, praktikak gure imaginarioak sortzen du eta alderantziz, eta imaginarioa aldatzen joan behar dugu, praktikak aldatu izateko bukatuko eta ea nola bilitzen zaiten, baina ezin dugu jarraitu beste zai dago ama, zai eta zai andre eta lagunak, ez? Hor, gizon bat batu zaigu eta esan edite azkibar dugu zein zain gauden eta nor gauden zain aldatzen eta horrek ere aldatuko ditu praktikak eta horrek ere aldatuko du realitate azkenen, ez? Azkenean egoera gogorra da, baina nik uste hemen nahi duguna da etxera ekartzea ez da gain egoera hori alik eta humano eta hoberen bizi, ez? Eta hori bizi baldintza izateko ezinbestekoa dugu berdintasunean bizitzea, ez? Eta, ez da. Iruei bereziki, teatorri zaten guztiai, eta sareri baitala horre ukerak ematea gati, bueno, beharrezko ari alako baitane hausun hartzeko eta bidean aurreiteko. Duizan.